Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri beste behin bigarren kafera. Zuetako askorentzat astelena bereziki gogorra izaten ari da, ezta? Azenolako asteburua. Euskal Herriko herrietako jaiak itzuli dira, 30 graduko egunak izan ditugu, eguzkia lagun izan dugu. Eta Euskal Herriko hondartzak bete egin dira, baina baita mendiak ere. Eta gaur mendizale bat ekarri nahi dugu gogora. Goazen Himalaiara. Annapurna mendiak 8.991 metro ditu. Munduko 10. tontorrik altuena da. Oso mendi arriskutsua da. Gailurrera iristen saiatzen diren 40% hil egiten da. Bereziki zaila da hegoaldeko magala. Eta 2008ko maiatzaren 18an, Iñaki Otxoa de Olza mendizale Nafarra, Joriak Olisbanu Errumaniarra eta Alexei Bolotov Errusiarra 7.800 metroko altueran dagoen 5. zelaian zeuden. Annapurnako gailurrari hegoaldeko aldetik erasotzen saiatu nahi zuten, egun bakar batean. Hurrengo egunean, maiatzaren 19an eta gailurretik egun 200 metroko desnibela soilik falta zenean, Iñakik buelta ematea erabakitzuen. Joriak horixe bera egin zuen. Nire laguna zara, zurekin noa, esanez. Alexeik bakarrik jarraitu zuen. Joria segituan konturatu zen egoera txarra zela. Iñaki beti izan da bera baino indartsuagoa eta azkarragoa, baina egun horretan egoera alderantzizkoa zen. 4. kanpalekura iritsi eta dendan etzan eta minutu gutxira. Joriak Ueliestek mendizale suitzarrari deitu zion eta Himalaiako erreskaterik historikoenari hasiera eman zioten. Looked on from the sidelines, getting too comfortable. I have waited in this place while the years fly in my face. I am ready to trade it all. I wanna go where I never. Batetik, Denis Urupko Kazajstandarra zegoen, 9. eremuraino igotzen ari zena, Iñakirentzat oxigenoa eramanez. Beraxeago igotzen ari ziren Denis Bowie Kanadarra eta Robert Zimek mendizale eta mediku poloniarra. Kamera hiperbariko bat igotzen, Nafarrak berehalako tratamendua jaso zezan. Eta pokaratik Nepalen mendizalez betetako helikoptero bat aireratu berria zen. Azken orduetan voluntario ugari elkartu baitziren, bere planak alde batera utzi eta Iñakiren erreskatera joateko. Gaueko 11etan Alexei jaisten hasi zen eta Joria Iñakirekin geratu zen 7.400 metrotara urik eta surik gabe. Egun batzuetara, Ueli iritsi zen. Mediku talde bat telefono bidezko argibideak ematen aritu zitzaion Iruñetik, botikak eta zainketak eman ziezazkion Iñakiri. Joriak lekukoa pasazion, egun hoien ondoren, osasun arazo larriak izaten hasi baitzen. Haizea dator, ifarraldetik, ego berotik ekaitzo. 5 gau 7.400 metroko altitudean Annapurnan gehiegi izan ziren. Iñaki Otxoa de Olzaren bihotza gelditu egin zen garuneko edema baten eta biriketako beste edema baten arteko elkarreragin hilgarriaren ondorioz. Hil zen, gailurrari uko egin eta gutxira. 2008ko maiatzaren 23 zen. Gaurko egunez hil zen Iñaki Otxoa de Olza Nafarra. Ueliestekek han bertan lurperatu zuen familiaren desirari erantzunez eta handago bere gorpua, 7.400 metrotara. Alexei Bolotov handik 2 urtetara hil zen, maiatzean baita ere, Everesten. Eta Ueliestek duela 5 urte hil zen, Nuptxe mendian, Everestetik gertu. Mendian hainbeste bizitako 3 pertsona horiek mendian hil ziren. En busca de libertad, fui siguiendo al glaciar y vi un mundo mucho más real, refugio del occidental.
Eta mendiaren aritik tiraka Ezkaba mendira begira jarriko gara. Atzoko egunez 1934ko maiatzaren 22an Europako iesaldirik handienetakoa gertatu zen Iruñan. Ezkaba mendiko San Cristobal presondegitik 785 presok ihes egin zuten eta. Iesaren albistea Iruñera iritsi zen segituan, eta agintari frankistek berehala bidali zituzten errefortzuak, ieslariak harrapatzeko asmoz. Erreflektorez hornitutako kamioi militar batzuekin, ies egindako pertsona asko harrapatzea lortu zuten. Besteak mendialdera joan ziren, oinutsik Frantziako mugarantz. 200 pertsona inguru hil zituzten, eta 585 berriro atxilotu. Soilik 3 presok lortu zuten Frantziara iristea. Eta duela urte batzuk Ezkabara bueltatu ziren euren familiakin. Epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak, espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria. Iesaldi garrantzitsu bat aipatu dugunez, nik 2 ieslari ospetsu aipatu nahi ditut. Gaurko egunez hil zituzten Bonnie eta Clyde, Ameriketako Estatu Batuetako lapur famatuak. Bonnie eta Clydeek Amerikako Estatu Batuetako prentsaren arreta bereganatu zuten eta 31-tik 30 bitartean etxai publikotzat hartu zituzten bankuetan egindako lapurretengatik egin ziren bereziki ezagunak. Tira eta euren maitasun historiarengatik, elkarrekin egon ziren azken unera arte. Bonnie eta Clyde 1934ko maiatzaren 23an hil zituen poliziak errepide batean, Louisianan. Iturri batzuek diote Bonnie eta Clyde 50 bat aldiz tirokatu zituztela, eta beste batzuek iradokitzen dute gorpu bakoitzak 50 bat bala zauri zituela, edo nola ere gehiegi. Down the ride to the very end, it's me and my boyfriend. That's right, all I need in this life is sin. It's me and my girlfriend, me and my girlfriend. Down the ride to the very end, it's me and my boyfriend. The problem is Guk ez dugu ies egingo, hemen txegongo gara arratsaldeko 6 arte. Maider Gaztelumendi Fagoaga etorriko da Luma Moda Etikoa proiektuaz eiz egitera eta noski zozketa egin beharko dugu. Nork eskuratuko du zuen artean diru zorroa? Eta moda etikoarekin jarraitzeko, Mikel Izurieta Galarraga izango dugu gurekin, Baskeko kidea. Gaurkoan kotoiaren gosetea zitzingo digu. Eta Idoia Dabila Uzkudun kanetik bueltan da. Ea zer kontatzen digun. Uste dut egunean 5 bat pelikula edo ikusi dituela. Gure kafe makina martxan da, maiatzak 23 ditu gaur eta asteazkena izatea gustatuko litzaiguke, baina astelehena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafe hontara. Zuekin entzule eta ikusle zareten horiek, Amaia Resende egiluz. Kaixo, kaixo. Arratsaldeon. Goiuri ez egizarandia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen denok dugu astelena, baina topera aste guztia pasaduena Idoia Dabila Uzkudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri bueltan. Eskerrik asko. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 400 eta laugarrena du, 404, zezemaki polita, Kapikua. Arratsaldeak 4 eta 10 minutu izango ditu, 13 segundu barru. Gaur maiatzak 23 eta gu hemen 3 ginen Idoia iritsi den arte, eta 4 gara. Gaurko saioaren 404 bezala. Horixe, ongitorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete, eta horrengo 2 ordutan hemen izango gara zuekin, hainbat gauza kontatzeko.
ageless sad and talk becomes slow, but there's one thing I'll never forget. Hey, you gotta pay your dues before you pay the rent. Over the turnstiles and out in the traffic, there's ways to live, and it's the way I'm living. Right or wrong, it's all that I can do, and I wouldn't wanna let you be. Ba, esan da bezala, arratsaldeon guztioi, hementxe gure txatan martxan daukagu dagoeneko, badakizue, Twitch, Facebook, YouTube, Twitter bitartez konekta zaitezketela gurekin eta streaming bitartez jarraitu, edo uin arruntetan zaudeten horientzat, da guke ahotsaren eta doinuaren, soinuaren bitartez, kontatuko dizuegu guztia. Gorkak dio, kaixo, jarri dezue persiana edo bisilloa, igual Amaian atzeko hortaz ari da. Amaiaren atzean. Pixketa altxako dugu igual ez Amaia, ez da, pixkatu laiun asuntoa, oze? Beti lanian dio. Inigo Alkondora, eharra, maite out Inigoren Alkondarak. Maite out? Edo maite dut? Maite ditut Inigoren Alkondarak. Zan daiteke, baina maite out. Maite out. Inigo izan zitekene, bai. Nike maite haut, Gorka. Bueno, ez dakit. Nire gorko maite duta da, dio Gorkak, herria eta anistasuna, ze gustora nintzan aurkezten anistasuna zoka bat, hori bai plazerra jende desberdina, elkarrizketatzen kriston emozionantea izangoa. Iuhu, ba, ikusi zaitugu, bai. Zorionak, Gorka. Pass me your gloves, crime it is never. Eta zorionak arkakuxo atzo irineren urte betetzea zen. Egia da. Eta ez dakize pasa ditzaion, bigarren kafeako arduradun teknologiko eta gazte eta super sare sozialen dominatzaileari, baina guk bideoa genuen zuzako arkakuxo, eta bidean gehatu zen. Ego Juri, ze pasazan? Bideoa desagertu zelan ere mugikorretik. Nik uste dut bideoa grabatzen lagundu zigun pertsonak, hau da Jon Lizeek, etziola rek botoiari eman, eta ez tokagula bideorik. Eta Jon Lizek esan digu, astelen on! Irudian oraindik hiru zarete, bai, jasartu dugu idoia. Ez horregatik, bai, eskerrik asko, dio Jon Lizek. Bai, Jon Liz, reki etzen nion eman, ara bestea hemen. Denak di hemen teknologoak eta oso jende modernoa maila, baina puto iPhone de mierda esatu zigo, jurik ez dauka iPhone. Nik ez daukat iPhone-i. Jon Liz, astelena, uste baino gehiago daukek, azte burun fortibilia izta. Haze aitzakia. Aitzakiari... Gezurra dario. If I could settle down, if I could settle down, then I would settle down. Baina guk ere gure maiteuta kontatu beharko dizkizuegu, beraz, Amaia Arresendegilu zabiatu zuzurearekin. Ba, gaurkan ere maite duta, eskaini diot seguruena, eta esperadet, orain txartan entzuten hariko den pertsona bati, gaur bere urte betetze eguna delako, eta beti entzute gaitulako, baina bere txiki astelenetan nindagolako. Hombre! Baina egunera entzute gaitu, eta beti komentatzen dit, ze irutze zeion aste bakoitzeko programa, astelenetan nire kasuan, eta beste egunak ere. Orduan, gaur bere urteak dira, eta azkeneko aldiz, larun batean ikusi nunean, esan zian, inoiz ez diaz baipatzen! Eta ni, bueno, eta nola gaur bere urte betetze eguna den, ba, baliatuko dut nire maite duta berari hemendikan musio handi bat emateko. Zorionak. Garikoitz. Zorionak. Zorionak, garikoitz. Guk ere maite zaitugu, entzute baituzu, maitetu barko zaitugu. Goiuri ez eizarandia zein da zure maite duta? Gaur maiatzako 23 dituen honetan? Ez dakit maite duta edo maite dut eza den. Joño. Gauza bera edo bi aukera dauzkazu? Ez da historiotxo bat. Eta ez dakit maite duta ala maite dut eza den. Zu kontatu eta bukaeran bozka egiten du. Guk erabakiko dugu. Irugea, guiruen artean erabakitzen du. Kontua da, gaur hemen gure laborategian lanean jota fuego ari ginela, ba, bizilagun bat etorri da. Eta esan digu, amaren etxea, ustutzen ari naiz, eta nahi balin baduzue begira, bibolin bat topatu dut. Eta ikusi dut zuek hemen,
zuen laborategi honetan, naiz eta ez duen laborategi hitza erabili noski, zuen laborategi honetan gitarra asko dauzkazuela eta instrumentu asko, eta ian interesatuko litzaizueke. Eta esan diogu, bai, ekarri. Ba, biolinaren kaxa iraki dugu, eta bueno, aritu gara izketan ea zer egin, musika tresna honekin, eta berriro azaldu da, esan ez, begira, bueno, nola gustatu zaizuen, akordeoi bat ere badut, eta dultzaina, eta txistua, eta pandero bat, eta musika tresna Boliviako ugari. flauta bat, eta Bai, deneta erik, eta ekarri... alboka bat ekarri. Hori da, ekarri egin dizkigu zeberak esan du, bueno, amaren etxea gustu egin behar duela ala beharrez, eta ez balin badugu guk hartzen musika tresna hori, zaborretara botako duela. Eta orduan guk, hartu egin ditugu, baina gusto handiz gainera, eta gero berriro bueltatu da, gauza gehiago eskintzera. Eta esan digu, benetan hau, interesatzen balin bat zaizue, zuentzat, bestela nik hor garbiogunera edo eramango dut, eta orduan, gauzatxo gehiago hartu ditugu. Eta 3. aldiz, pasada, 3. aidanez. Eta esan digu, 3.000 kilo liburu dauzkat. Eta bota egin behar ditut. Eta agian, zuek, ze liburuak ere ikusten dut badituzuela, agian zuek nahi dituze liburu hauek. Eta, tira, saioa hasi behar genuen, lanpetuta da gabiltz, eta esan diogu, begira orain ezin dugu liburuak errepasatzen hasi, beraz, eta gainera liburu asko dauzkagu, beraz, bueno, ez. Nik 2 hartu dizkiot, eta listo, eta esan diot, listo, liburu gehiago, ez ditugula hartuko. Eta damutzen ari naiz. Bai. Ze, horregatik diot, ez dakit maite dut ezadan, zenbat altxor egongo diren etxe horretan, zenbat altxor botako dituen zakarrontzira gizon honek jakin gabe, altxorrak direla ez, eta gizon honek eginduko dut, eta ziur besteok ere gure bizitzan zehar horrelakoak egin ditugula. Eta zenbat historiotxo joango diren hor zakarrontzira, eta ez dituen inork irakurriko. Pena bat da, ze jasoko genituzke, baina nik gaurera bihar eromen pixka daukat. Bai, eta berak ere presa zeukan, berak ezin zuen ere zitxaron aste bete... Bai, ze bestela jasoko genizkioken. Bai, sentsazioan egin gaude. Bai, beraz, zer, bozkatu nahi duzue? Ea maite dut, maite dut ezaden? Ez. Ikusten, zuek ere ezakizue. Zer da idoia? Nik uste maite duta dela. Ze oso gesto politia izan du pertsona honek, eta gauzaio guztiak ekarri izkizue. Bai, egia da. Horrekin geratu. Hartu dugu liburu bat txokolatearen Biblia izena duena, beraz. Hemen txaukagu. Nik maite duta horrekin lotuko dut. Jon Lizek esan du, uste du mugatu beharra dagoela maite dut ezko purua, astean behin bakarrik. Ikusiko dugu. Momentuz olaxe. Denboraldia hola bukatuko dugu. Aurreko denboralditik ona gehitu genituen maite dutez eta maiteko nuke. Akaso datorren urteko denboraldirako beste aldaketaren bat egingo dugu, baina hori ingoz hortxean gara, aldaketa zaleak gara, baina poliki. Nire maite duta zen horrekin lotuta, gauza oso xelebra pasa zeigula, Goiorik 2 liburu hartu ditu, eta bata zen Euskal postregintzaren liburua, Jose Mari Gorrotxategi konfitero eta artista handiak idatzitakoa, eta argazkiak norenak ziren, eta Foto Martinenak, eta Foto Martin zen, duela urte asko, Bigarren Kafea egiten dugun laborategi hontan bertan zegoen argazki denda eta argazkilaria, eta bere alaba Maialen Martin, lokalonen jabea, eta familia, oso ezagutzen dugu, eta polita iruditu zaigu, batean liburu horiek bueltatzea argazkiak abiatu ziren tokira bertara konturatu gabe, Bai, oso borgia izan da, ziklo bat iztea bezala. Bai, oso ederra. Gorka dio, 5.500. 5.500 zer? 5.500? 5.500 euskal postre, 5.500 minutu zerbaitetarako. 500 saio, esan izan. 500 saio. 500 saioako, Gorka segi idazten da bitartean idoia da bilauzkudune, konta diezagula, zein den bere maite duta? Nerea oso sinplea da. Aste osoa beroa pasatzen egon da gero, eta badakit hemen ere beroa egin duela.
atzo etxera iritsi eta bota zuen trumoi ekaitza maite dut. Zebat jende gongo da bere etxean pentsatzen, ze triste nagoen gaur astelena eta lainotuta dago, asko zobeto nengoen atzo eguzkitxoa, giro eguzkitxoarekin eta Idoia dator kontrakoa esatera. Hau paso. Idoia, badakizun non lo egingo duzun asteazken hontan? Ez. Ui, eta zehazki ez? Lipstovski Mikulasen. Badakizu seguraldi dagoen Lipstovski Mikulasen urrengo aste guztirako? Uste 20-tik gora ez duela egingo, ez dakit? Bai, eta ateri ere gehiegi ez dela ibiliko. Ez. Gogoratu behar dugu, nota mentala, kamarentzako xorro euritako batzu dauzkagula zoragarriak. Bueno, entzulei argitzeko Inigo eta Idoia batera doaz egun batzuk. Eslovakiera, Europako piraguismo txapelketara, eta Idoia gaur iritsi den ezkanen egotetik ez du oraindik hitz egin, eta... Baina bigarren kafeak jarraituko du, Noski. Sorpresa askorekin guk utzitako tokiak bete eta goiuriren alboan jarri eta zuek goxatzen. Terri. Eramentxe galdetzen digute, 5. saioko postrea egin dezakegula. Igual norbetik egin behar du. 5. ez. 5. saioko? Ez da gizien dudan markatu. 5. Liburutik aukeratu beharko dugu. Eta Jon Lize galdetu dugu, noiz bukatuko duzue denboraldia? Ekainarekin batera, ze denboraldia amaituko dugu ekainaren 30ean, ostegunean, eta ostiala maiatzak bat Frantziako turraren kontakizunari helduko diogu, naiz irratian, beraz, hortxe amaituko da. Ekainaren 30ean amaituko da, bigarren kafea. Eta horren bai, hasteko moduan gaude, ezta? Bai. Arratsaldean guztiei. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Idoia da bidauzkudun. Zemundu filizakanen. Oso ondo, oso gustora. Like the fucking stars, osea, sí. Alfombra gorritik izarrak bezala, baina izarrak ikusi gabe. Ez ezu, izar txoren bat, izar ieskorren bat ikusi duzu? Atzo ondartzan nengoela, bazegoen hor mutil frantses bat, jende aurrupen zitzaion argazkiak eskatzera eta imaginatzen dut, famatu azala, baina nik ez da gizien den. Uida ikusi deten izar bakarra. Eta gainera ez dakizu ze izar den, identifikatu gabeko izar bat. Gaztetxoak hurbiltzen zenen beraren gana, asik imaginatzen dut telesail batekoa edo gazteek ikusten dutena edo. Bueno, hauetan agian ikusiko duzu webgune batean edo eta esango duzu. Ara, begira, hauxe zen. Nik argitu beharret, zerbait gazi esan dudala, Frantziako turra uztailaren batean, eta ez maiatzaren batean. Uztailaren batean, eta orduan naiz irratitik kontatuko dizugu Frantziako turra, uztaila guztian zehar, 24ean gizonezkoena amaitu bezalaxe, emakumezkoena abiatuko da, eta urare kontatzen ariko gara, hilabetea bukatu arte, uztaila guztia, ziklismoarekin. Baina orain, zinea hitz egin behar dugu, geroz telesaietaz ere bai, baina ze giro kanen, ze martxa, ze pasada, ze ikusi duzu, ze ez duzu ikusi? Esan izuen bezala, ni joan pixkat, jakin gabe zer ikusi, oraindik estrenatzeko daudelako, guztat gaur estrenatzen dela Cronenbergen film berria, Oscarretarako hitz egiten da film hori buruz, eta oraindik Park Chan-wookena ere ez da estrenatu, baina ikusi ditut oso pelikula interesgarriak. Ostiralean batzuk aipatu nizkizuen, baina zuekin hitz egin da gero ikusi nuen beste bat, justo zuekin hitz egin da gero, izena duela Elagua, Elena López Rierarena. Eta, zinemaldiko ikusmira berriaken parte da, eta zinemaldian ere ikusi ahal izango da, eta oso historia politia da, pertsonaiak oso ondo landuta daude, eta denak ondo ezagutzen dituzu, eta horrelako empati bat sortzen duzu. Eta, trama da, Alicanteko herri batean gaude, non badagoen horrelako leyenda bat, esaten duena, ura maitemitzen dela neska gazte batekin, herriko neska gazte batekin, eta urak eraman egiten du. Eta horrek eragiten dituela udaran noiz behinka gertatzen diren uholdeak.
eta pixka bat leyenda horri buruz, eta emakume bihurtzearen inguruko alegoria bat egiten du leyenda horren bitartez, eta oso politia iruditu zidan. Wow, ze itxura ona. Eta jendeari asko gustatu zaion. Estreinaldia ikustuko aukera izan nuen, eta oso harrera ona izan zuen. Emakumearen ikuspuntutik kontatzen du? Protagonistaren ikuspuntutik? Hori da. Protagonista dira neska gazte bat, 17 urtekoa, bere ama eta bere amona. Pixka bat mistizismoak inguratutako familia bat, eta pixka bat herriak beldur die, sinismen hauek dituztelako. Horrela entzun da, segulako itxura du. Segulako bai, oso politia. Zinemaldian adi egon beharko gara? Uztet zinemira saiean egongo dela, ikus miran egon delako. Ikusi izan nuen beste estreinaldi bat, After Sun izan zen. Ui, azte burondan jende asko bera izan du. Tope. Ai, txistak eta okerragoak dira, saio honetan. Bueno, zer edet, inoiz ez dira izan onenak ere ez. Baina, bine esan edet, ni txiste txarren oso zalea naiz, bine esan edet, ez gara, hasi maldabera eta frenori gabe. Ez baina oso estupenda jarri dago, Juri. Ui, ez, Amaia, estupendago. Ez? Zu, esan ez txista txarra zala. Gure txisten maila oso ona balitzen zela, hori izan maila esaten. Hori da. Vale. Estupenda. Pato dugu bero asko egin duela, jendea pixeterreta da bilkaretik, eta, bueno, pues, eso. Bai, barakatzu ez, txiste gehiagorik egin urrengo 3 minututan. Idoia da bilauzko du, After Sun. Giro hori badu ere, pelikula honek, badelako alaba bat bere aitarekin Tunisiara joaten dena oporretan. Eta, Charlotte Wellsek zendua, bada pixkat autobiografikoa berak bere aita galdu zuelako, eta kontatzen digu bere azken udara bere aitarekin. Eta benetan oso pelikula sentibera da, eta hau ere izan nuen aukera ikusteko ere aurkezpenean, eta oso emozionante izan zen, ze lantaldea antzegoen, eta Kriston Txalo zaparrada jaso zuten, eta aktoreak eta lantaldea emozionatu ziren. Aixo. Ze hona? Ze politia hori gertatzen denean. Ikusten duzunean, benetan ez, sortzaileak unkituta daudela, eta harrera ona izaten duela horrelako lan batek, eta ze pentsatzen dut urduritasuna ere, edo presioa ere egongo dela, ez? Kanen aurkeztu behar duzu zerbait, eta batzutan pentsatzen dut horrelako jaialdi handi batek bertigo puntu bat ere emango duela. Bai, dudari gabe. Zaipatu zuten gainera lehenengo saio publikoa zela, pribatua bakarrik egin zituzten ordura arte, eta oraindik ez egiten ze harrera izango zuen. Lehenengo publikoaren iritziak edo, harrerak edo feedback hori orduan txegertatu zen. Hori da. Hunt ikusteko aukera izan duzu? Ez. Aukera izan dut, baina nahiago izan dut beste gauza batzuk ikusi. Jakinik Hunt erresago ikusiko zenuela gerora ere. Ez dakit hain erresa izango den, hemen badakigu gero estreinaldiak batzutan pixka bat pelikula asko ez direla estreinatzen, eta beste batzuk aste bete bakarrik irauten dutela, baina imaginatu nuen erresago izango zela beste batzuk ikuste baino. Entzun dut Hunt, eta okerrez banago, Hunt zuzendu du Squid Gameseko protagonistetako batek. Hoi da? Lee Young-jaek zuzendu duela, eta thriller moduko bat dela bi koreen arteko gatazkan oinarrituta dagoena, eta entzun dut lagun bati entzun diot oso ondo dagoela, eta beste batek esan dit gehiegizkoa dela. Eta ez dakitze esan nahi duen gehiegizkoa izateak, baina uste dut ulertzen dudala, zen ni batzutan zinemaretotik irten izan naiz esan ez, en plan, pelikula bere gehiegi, gauzak gehiegi sartu dituzte, trama muturreraino eraman dute, ea ikusten dugun, eta noizbait komentatzen dugun. Egia esan, saio ofizialeko pelikula gutxi ikusi ditut, horietako eta Armageddon Time, aipatu nizuen,
James Grayena, jendeari asko gustatu daia, baina niri hainbeste ez. Beste bat da EO, asto bati buruzko filma. Eta, bueno, zirko bateko astoa da, eta Polonian, eta, bueno, ateratzen da horrelako arau bat, esaten duena animaliak ezin direla auki zirkoan, eta beraz hartu egiten dute, baina astoak alde egiten du, eta bere odisea kontatzen du, eta odisea horretan ezagutzen dituen pertsonen istorioak nahazten dira astoaren bizitzarekin. Eta nahiko tristea da. Zaizke oso gauza honak gertatzen asto gaixuari. Ai, ez. Ai, nik ezin dut ikusi Zer, marrazki bizitza animaliak sufritzen. Ez benetakoa, baina bukaeran jartzen zuen, bukaeran osien, ez dakit, bai, hori, ez direla zauritu animaliak, eta kondutan izan dela beraien ongizatea, eta mezu tipikoa. Zezaia izan mara. Asko gustatzen zait, lehenengo aldiz ikusi nuen pelikula batean. Pelikula honetan animaliak ez ditugu zauritu, bla, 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 esan nuen, ai, begira, ze ondo, eta ze ona mezu hau jartzea, eta ze ideia ona. Baina gero hasi nintzen pelikula guztietan behi da. Eta orduan, agertzen ez balin bazen, esaldi hori, triste jartzen nintzen. Beraz, niri mezurrek on baino kalte gehiago egin. Ez badiezu kalte egin jarriko zenuke. Noski, hoi da, bai. Baina, igual formalismo, pentsa dezagun, zuen, ez da egite, sentimenduen hobe beharrez, edo denon, sentimenduen hobe beharrez, ez badu jarri ere, akaso aztu egin zaiela. Adibidez, Gladiatorren ez du jartzen. Eta Gladiatorren badaude hor zaldi gainean gatazka ugari, eta bai. Hori da, baina garai hortan etzen onain modan hori jartzea, ez da? Gladiatorrek zen urte, azke, 20 urte izango ditu, ja ez? Intzituen 2008an 20 urte, ustet. 22. Baina, nik uste garai hartan etzala inbeste jartzen, ez? Gerorako kontzientzia baten kontua dela. Ez azken sortzi urtetan edo... Gehiago nik uste. Txikitan nik uste. Bai, nik txikitan, bai. Baina, bueno, leheno zer... Baina dela 20 urte txikia zinen. Horretik ba. Izan itezke 15 ere txikia zinen. Baina horregatik ba ez dela dola 8 urteko kontu bat. Ez gehiago, baina igual 15 hola. 20 baita ere. Nik uste pelikula guztitan orain jartzen duen bezala, orain dela 20 urte etzala jartzen, ez? Batean ikusten zenula, baina hola orokortua, bueno, ez da gitu. Igual da, txikitan marrazki izudenak ikustu genituelako. Egia da. Zuk kontatu zen egun badagoela webgune bat, zuk pelikula jarri eta esaten dizula, ea txakurren bat hiltzen den pelikula horretan ala ez. Uste da bai, ez? Uste dut ideia kontatu ziguela. Bai, eta oso ona. Oso ona. Eta bai, oso erabilgarria da, Benetan, ez bai. Zuk esaten duzu, ikusi nahi dut pelikula, ez dakit, zombien pelikula berri hau, bazpare. Webun horretan jartzen duzu, eta esaten dizu, ea, txakurrai, hiltzen den txakurrik badagoen ala ez. Eta zu bazparetzea sartu ez da. Nik begiratu egiten dut. Begiratzen duzu? Noski. Bestela, jurik etzen nuke pelikula ikusi. Marlian, mi etzen nuen ikusi orain dela gutxi? Bai. Etzen nuen begiratu orduan. Ez, erabaki nuelako ikusi egin nahi nuela pelikula hori. Ikusi behar nuela. Adibidez, ez dut ikusi eta ezin dut ikusi, baina uste dut noizbait ikusi beharko dudala, jatxiko. Ez ikusi. Ez da beharrezkoa, ez dut zertan zure burua horretara behartu behar. Benetan, nik jarri nun, negar egin behar nuen momentu batean, eta ezin nun, eta nik dian nabaritzen nun korapillo bat esaten nola baita askatu inbardet, eta esan nun, venga, maia. Eta jarri nun jatxiko, eta eske, pentsatuta ere, negar ez dazten naiz. Bale, horretarako erabili berko dut. Wow. Zer gehiago ikusi dezu ido, ja? Zer gehiago aipatu nahi diguzu? Ba, ikusi ditut, hainbat pelikula frantziar, ekoizpenak edo koprodukzioak, eta gehienak ez zaizki gustatu. Eta ez dakit den, jaialdi frantziarra delako, eta orduan kalitatea ez da inbeste begiratzen, baina hori gertatu zait, titulu frantsesa duten pelikulak ez zaizki gustatu. Beraz, ez dakit, ze ondorio estatu daiteken. Ze pena, niri orokorrean eta oso orokortuta, orokortzea da hau, baina asko gustatzen zait zinema bintza frantsesa. Ze pena. Bueno, egongo dira, baina igual ez dut zortea izan, badaude beste batzuk frantziarrak ez direnak eta ez zaizkitenak ere hainbeste gustatu.
nabarmena iruditu zait. Eta, bueno, horrela, kristoren arrakasta izan duen filmik ez dut ikusi. Orain, duela 2 egun estrenatu zen 3000 Years of Longing, George Millerrena, enuen aukera izan ikusteko, bueno, urteiak ez ziten kuadaratzen. Eta esaten dute buruak ez da egiten dizuela film honekin. Gustatzen zaizkitulako pelikulak. Baina ze zentzutan. Ez talako ulertzen edo... Totalmente revoluzionario delako, nik hori irakurri dut. Ara. Beraz ez dakit, baina irailer arte itxaron barko dugu ikusteko gure aretoetan. George Miller ez dakinarentzat zuzendu zuen Mad Max Fury Road, kriston pelikula. Bai. Duela 7-8 urte izan zen uste kanen film horrekin. Alare, hainbeste ez dugu itxaron beharko gaurko proposamenetako batzuk ikusteko, ze badatoz kanetik gertu, denboran gertu, hemendik oso egun gutxitara ikusteko moduan izango ditugunak, ez idea? Bai, beste bat kriston arrakasta izan zuena, Top Gun izan zen, lehenengo bigarrenean estrenatu zen, lehiaketatik kanpo, eta Tom Cruise bertan izan zen, kristona izan zen, kristonarrera jaso zuen Tom Cruisek, firma pila bat egin zituen alfombra gorrian, eta sorpresa bat eman zioten, urrezko palma bat ere eman zioten. Fellas, this here's Bagman. Hangman. Whatever. What the hell kind of mission is this? Everyone here is the best there is. Asko ikusi ahal izan dute, jada, eta bueno, guk ostiralean ikusi ahal izango dugu, Joseph Kosinskiren sekuela hau. Lehenengoa Tony Scottek zuzendu zuen duela ja 36 urte. Wow. Flipatu indet. Bai, 86 urtea, 86 urtetik 36 urte pasa dira. Ostras. Ze urtetatik zenbat? 86-etik. Bai, 85-etik 37 pasako dira egun gutxi barru. Eta Kosinskiren bestelako referentziak ere baditugu, eta, bueno, Tom Cruisekin egindako elkarlan horretan, ez? Bai, Oblivionekin grabatu zuen, Tom Cruisekin grabatu zuen Oblivion duela urte batzuk, eta, bueno, hori izan zen behareen lehen elkarlana. 2019an estrenatu hartzuten, baina arazo batzuk izan zituzten CG, postprodukzioarekin, CGI pixka batekin, eta azkenean 2020an estrenatu hartzuten, eta azkenean pandemia ditxusoaren eraginez, orain arte ezin izan dugu ikusi. Jendeak Top Gun gogoratuko du, batzuk gogoratuko dute, beste batzuk ez, kontatuko diogu segirotan da behien pelikula. Nik ez dut Top Gun ikusi. Nik ere ez. Ezagutzen dut pelikula Tom Cruisen filmola ospetsuenetarikoa delako, eta Top Guni esker eguzkitako betaurrekoak, Ray-Ban markako eguzkitako betaurrekoak. Wayfarerrak? Ez, aviatorrak. Aviatorrak oso modan jarri zirelako, eta esaten dute pelikula honi esker izan zela. Baina bestera ez dakitzea gehiago kontatu, pelikula horri buruz, ez dakit Top Gunen ze kontatzen duten? Da abiadore errebelde bat, nahi duena egiten duena. Eta sekuela honetan jarraitzen du bere nagusien aginduei aurre egiten, eta maila edo rango igoera ekidin du hegazkinak gidatzen jarraitu alizateko. Eta horrelako batean, bere nagusien aginduei aurre egiteagatik, horrelako egoera batean aurkitzen da, eta Iceman, Val Kilmer agertzen da berari laguntzeko. Lehen pelikulan bere nemesia da, baina honetan lagundu egiten du santzio bat ez ezartzeko, eta horren ondorioz Top Gun Akademiara bueltatzen da irakasle moduan. Aldentzen dute hegazkinetatik eta akademiara bidaltzen dute. Eta horrezko saria eman diotela esan duzu? Bueno, film honengatik ez, bere ibilbideagatik. Eta kritikak dio originala baino hobea dela. Bai.
Hori da iritzi orokorra bintzat, ez? Akzio eszenak oso onak direla esaten dute, baina historio aldetik ere, narratibo aldetik asko hobetu dela esaten dute, pertsonaiak hobeto garatuta daudela, eta orokorrean askoz film hobea osatu dute, lehenengoagatik esate zuten bazela pixka bat, horrelako panfleto pro estatu batuar bat. Haure imaginatzen dut izango dela, baina ez da hain nabarmena sekuela honetan. Eta dakizunez, Tom Cruisek bere stand guztiak egiten ditu. Bere akzio sekuentzia guztiak berak grabatzen ditu. Honetan ere, berak pilotatzen ditu hegazkinak. Wow. Baina, ejertzitoak ez zion utzi hegazkin jakin bat pilotatzen, 70 milioi dolarreko kostua duelako. Aiba! Beraz, Tom Cruisen bizitzak etzien gehiagia xola, baina hegazkina txikitzeak bai. 70 milioi. Bai. Hori zara, Mbapegatik gorra nahi dena? Filmaren... Wow, markatu. Hori? Erreferentzia, hori? Konparazio hori? Eske, oso atopena Mbapen asuntoakin, zeak, bai, nola da, beti, junit zeit beri izena. Bai, Gabriel Rufián. Gabriel Rufianek egindako analogia festa horien gatik, kiston parra gota ditut egunotan. Oso ondo Juri. Eskerrik asko. Pustarri zen bat. Bida, dauzkazutako eta idoiantzako eta maiantzako, Japoniatik ekarritako goxoki batzuk. Eta pentsatu dut, honek idoia behintzat gustu hartuko ditu. Oiek goxokiak dira? Bai. Ba, lehen ikutu ditut gogor xamarrak. Baina dia txupatzekoak, Karamelo mugukoak. Ba, orduan ditun pintxoiek, Zuk ez dautirezu idoia oso mitikoak omen dia? Ez dakit. Ba, gure lagun Yukarik, nire lagun Yukarik, zautzen duzu Yukari entzun da behintzat, ze Japonian egon ginen hori bilizan gu laguntzen, ba, ekarri zizkidan lenguan, kamisetatekin batera, ekarri dut. Beraz, horrek ez duiz balio Juri. Eskarrik asko, neri bai. 30 pustarri orduan. Vale, perfecto. Bale, apuntatuko dut, Gero. Eta hemen naiz oso ondo aklaratu, idoia lehen esan duzu CGI-arekin, ordenagailu bidez sortutako irudiekin, computer generated images, zein nolan, imageri edo. Arazoak izan zituztela postprodukzioan eta, baina ikusi zut orain hemen gidoian CGI gutxi, alik eta CGI gutxien erabili dutela. Bai, badaude efektu batzuk, esan dizuten bezala, ez ziotelako utzi hegazkin hau pilotatzen, baina beste hegazkin batean egin zuen, beraz, horrelako moldaketa txikiak egin behar izan dituzte, erakusteko berez hegazkinen horretan dagoela. Baina bestela, akzio sekuentzia gehienak benetan egin dituzte. Tom Cruisek edo militarrek, baina benetakoak dira. Ikusten ari naiz, Tom Cruisen soldata urtean gutxi grabera 50 milioi dolar direla. Beraz, bueno. Erosiz lezake. Hori sepentsatzen ari nintzen. Eta Mbappe fitxature, bai. Mbappe? Zizaztu Mbappe pakean? Okerra, igual, ez dara igusi Mbappe fueron jolasten 10 minutu ere, baino. Nik izena bakarrik ezagutzen dut. Mbappe. Jaipazo guztiakin. Tom Cruisek hegazkin bate baino gutxi balio du? Urtean. A ber, zuk. Parkatu, Tom Cruisek urtean balio du armadako, estatu batutako armadako hegazkin garestienak baino gutxiago, eta erantuna da, pues ez da ere, ze pixka gehiago kobratzen dut. Tom Cruise balio gabe da. Bueno. Bai, UNESCOk dio, dala ondarea. Serio? Tom Cruise, ez. Ba, gizu ez? Holo! Jendeak asko maite du. Ze naif! Jendeak asko maite du, baina Zinemaren Akademia Estatu Batuarrak ez du Oskarrik? Behar badaztuelako horrelako emango diote noiz baiten. Ba, igual paper bat behar du ez, pelikula Oskarizatu, bueno, izan ditu. Top Gun ez den bat. Bai, akzio gizon bezala ezagutzen dugu, baina horrelako dramak egin izan ditu, ez? Bai, Magnolia eta, bai. Magnolia. Jo, hain ez pentsatzen. Horrek ero gehi urti izango ditu, igual. Ego. Esan amaia. Ez, ja, vintage saien sartzen da. Ez, hain izela pentsatzen, eta Tom Cruise nik ez dut ikusiola. Ose, ikusi izan dut, bino ez da izan niri markatu iten aktore bat. Nik egia esan, egon direla urte batzuk, gehiago ezagutu dudala Tom Cruise bere zientziologia
sektan izan duen rolarengatik eta ez bere pelikulengatik. Bai. Aizue, bakaso entzuleari akzioatzaio gehiagi gustatzen, eta badugu beste pelikula bat zuei proposatzeko, maiatzaren 27an hau ere, aretoetan, ostiraren estrenatuko da, Michel Franco mexikarrak zuzendu duen Sundown, idoia. Eta hau bai da beste giro batekoa bintzat. Bai, Michel Francok Nueva Orden zuzendu zuen, izugarrizko arrakasta izan zuen hainbat jaialditan, eta orain Sundown dakarkigu, Veneziako saio ofizialean estreinatu zena. Tim Roth eta Charlotte Gainsbourg Mexikoko resort batean oporrak igarotzen ari diren bi anaia-arreba dira, Neil eta Alice. Eta Aliceen semea alabekin ari dira oporrak igarotzen. Eta horrelako halako batean dei bat jasotzen dute, haien ama hil egin dela. You've been hiding. Alice berehala itzultzen da etxera, baina Neilek esaten du pasaportea galdu duela, eta aitzake horrekin Acapulcon geratzen da, baina gezurra da pasaportea galdu duela. Zer gesto. Did you even lose your passport? Pelikulak, honen ondoren, pelikulak Neil jarraitzen du bere Acapulcoko opor horietan, merkatura nola joaten den, hondartzan eguzkia nola hartzen duen, eta badirudi horrelako nirvana batera iritsi dela, heldu dela bere oporraldian Tim Rothen pertsonaia. Banda batek pertsona bat hiltzen du, eta ez du erreakziorik erakusten, eta neskalagun berri bat topatzen du handagoela. Zuk Nirvana ibatu duzu, baina ni zeharo deseroso nago. Ni, erabiliko nun gaina deseroso hitza, ze trailerrak ez dakit musikagatik erabiltzen ditun isiltasunengatik deseroso sentiarazten nau, egia esan. Bai, nire bastante tensito nauka. Bai, da, ez dakit. Ze badu olako ritmo geldo bat, eta banda sonorarik ez du. Eta, oso misterio zinguratutoko pertsonaia da, ez dakiguelako zergatik egin duena, ama hiltzaio, eta ez da hiletara joan, oporretan geratu da, eta arrebak ere ez du ulertzen, eta beraien erlazioa pikutara joaten da. Ez duela, eske ezin da ulertu horrelako erreakzio bat, eta horregatik da behar bada hain inkomodoa pelikula, ez ikusten duzu horrelako gizon bat lasai dagoena oporretan, horrelako erdi irripar batekin denbora guztian, eta bere ama duela aste bete hilda. Ja. Beraz badu horrelako, eta soinuaren erabierak ere sortzen du horrelako inkomoditate hori. Eta Tim Rothek bere papera oso ondo egiten du, naiz eta antzezpenik ia ez dagoen, ze bada pertsona bat, dagoela horrelako egoera batean, non ez erretzaion inporta. Eta hori beldurgarria da. Bai. Ikustea pertsona bat ez duena erreakziorik ez eren aurrean. Jo, ez dut asko luzatu nahi, kontatu izuet pasarte bat, ez zaizatik gone guztiago goratu dit, uste lehenengo aldia zela Cancunera izan nintzela ziklismo lehiaketa bat anorkestera Chihuahuako itzulitik bueltan. Eta hotelean logela kokatzen ari ginela, ez dakit, pixu bakoitzean 60, 80 logela izan ditzaken 17 pixuko hotel erraldo joritako batean, ikarrazko ezetasun usainarekin, ara heldu, uste lehenengo aldia Cancunen eta pixkatan inguruan, eta ondoko gelan nengoen, biziklistekin izketan, bata erizaina zen, eta antzuden, Chihuahuan lehian oso gazteak ziren, nire orduan gaztetxoago, eta nizketan eta batean ondoko gelako pertsonatek atea jo zuen. Pan, oso azkar, eriki genuen da. Eta laguntza eskiari izan, bere bikoteari bihotzekoak edo eman ziola. Ondoko gelan. Korrika joan ginen bertara, eta ez dakit erizaina saiatu zen horren imatzen, ambulantziari deitu, hotelean ere uste dut medikoa bazegoela, kontua da, hile gintzela. Antxe, gure ondoko logelan. Bi gizon adineko ziren, 60 piku urtekoak, uste dut gehiegi ezagutzen ez zutela elkar, baina, harreman hasi berri batean, edo zertxo bait kontatu zigun gero bizirik irauntzuen, bikoteak edo.
Eta horrengo gunetan, antxe resort horren piztinan bueltaka eta ikusten genuen eta agurtzen gintuen, eta besterik gabe baina. Eta ikusten nolako oporraldi arraro batean, etorri zara norbaitekin, lehenengo gunetan logelan bihotzekoak eman, eta antxe zerien pixkat galduta, bai piztina eta resort, berez nahiko dekadente eta arraroak diren leku horietan, ez? Eta pixkat giroak gizon ura gogorarazit, hola, ez dakizula oso ondo norezean urtzatzen da bilen, pertsona bat. Haze astelena. Hau esan da. Keep calm and bigarren kafea. Venga, ahora bihotzak, guazen puri antarte honen azken txampara, sanda honen inguruan ez da egit askoz gehiago daukagune kontatzeko, idoia, pixkate giroa ikusi dugu, entzun dugure zen musika girotan, ze geldotasunean, banda sonorarik gabekoa, pixkate hor jarrera arraro xamar hortan, beraz akaso telesaien proposamenetara pasako gara. Badazkagu bi proposamen, bata maiatzaren 20tik, alegia joan den ostiraletik Prime Videon dagoen, Night Sky. Holden Miller eta Daniel C. Connollyk sortutako zientzia fikziozko telesaia da. C.C. Spacek eta J.K. Simmons dira protagonistak. Zartzaroaren ondorioak pairatzen ari den bikotea. Irenek, C.C. Spacek, mugikortasuna galtzen ari da, eta Franklin aldiz memoria. Eta familiak ondorioz zahar etxera bidali nahi ditu, baina euren etxea ez dute abandonatu nahi, sekretu bat dutelako bertan. Hey, Grandpa. I think you two should consider moving out of the house. That's what you're worried about? One of your neighbors saw you pushing Nana around in the middle Etxola of the batean beste mundu baterako portala dute, beste planeta bati begira dagoen honelako miradore bat dute. Wow. Diotenez, telesaiak berak bere baitan 3 telesail gordetzen ditu. Bata da, azken urteak elkarrekin igarotzen ari den bikote baten maitasun istorioa. Bigarrena da misteriozko istorio intergalaktikoa. Eta hirugarrena, thriller interkontinental bat. Badaudelako munduan zehar portal gehiago eta elkarte sekretuak portal horiek eure ganatu nahi dituztenak. Wow. Hala ere diotenez, bere telesaiaren tramarik interesgarriena eta politena bikote zaharrarena da. Trailerrean ikusten da. Bikoteak baduelako horrelako historio luze bat, 50 urteko matrimonio bat, eta bai J.K. Simonex eta bai izena C.C. Spacek biek dute 50 urteko karrera bat, eta biek lortu dituzte Oscar sariak, eta horri esker lortzen dute kimika handiko bikote bat, eta oso ondo erakusten dute horrelako relazio baten errealitatea, baina sentimentaltasunean erori gabe. Hortxe Night Sky. Berezia, oso. Oso berezia, joan den ostiraletik, Prime Videon dagoen proposamena, eta bestea berriz idoia Disney Gain estrenatuko dena, maiatzaren 27an, ostiral honetan alegia, Obi-Wan Kenobi. Star Wars unibertsoko telesail berria. Duela gutxi ikusi izan ditugu The Mandalorian, The Book of Boba Fett, eta Lando telesaia ere. Eta orain Obi-Wan Kenobiren spin-offa dator, Deborah Chowbeken eskutik. Del Mandalorian telesaieko buruetako bat ere izan zen Deborah. Unibertso amaigabea da. Zinezkoa da. Zindet nik martxa honetan. Galaxia oso hartzen du, beraz. Bai. Historio asko daude hor oraindik esplotatzeko. Eta ez balin badago asmatuko dute. Baina gainera, iruditzen zait eta ezakite, baina Star Warsen jarraitzaileak badirela baita oso merchandising
zaleak, eta askok erosten dituzela, ez dakit, panpinatxoak, edo posterrak, edo funkoak, edo dana dalako ardun, eskerrak Star Wars zaleaz naizen, ze bezala, hortxe soldata guztia. Nire naiz berezik izalea egia esan, baina ziur gure entzulen artean badirela oso zale direnak eta zaila egongo direnak, honen berri izateko ez. Batez ere Obi-Wan Kenobirenak, oso pertsonaia maitatua da, spin-offak saiatu dira egiten lehenago, Han Soloren pelikula bat atera zuten 2018an, Cannes aurkeztu zena, bide batez, eta etzen ondo atera, eta planteatu egin zuten, eta orain telesaia ekarri digute. Beste film horretan etzen Ewan McGregor ateratzen, pertsonaia gazteagoa zelako, baina berriz bueltatu da McGregor, eta Hayden Christensen ere, noski Darth Vaderren paperean. Hemen ez duzu bizitza oso utziko, ez da urtetan jarraitu beharreko telesail bat, baizik eta pin-pam-pum 6 ataletan gertatuko dena idoia. Bai, nahiko motza da, ordubeteko 6 atal ditu, eta lehen biak ostiralean kaleratuko dituzte, eta gero astero bat ikusi ahal izango da. 6 atal. Hau uste dute gainera Disney gehi beti egiten duela horrela ez? Lehenengoan 2 eman da, gero pixkate astean bana? Bai, ez dakite beti 2rekin hasten diren, baina bai, normalen horra izaten da astean bat. Eta John Williams zartean dago, ez dakik ondo zartan? Bai, proiektuaren parte da, baina ez dakigu pieza berriak sortuko dituen, edo aurreko piezak erabilita horrelako moldaketa batzuk egingo dituen. Nei unibertsu ontatik ikusten zaidan gauza bakarra da. R2-D2 pertsonaia. Arturito. R2-D2, gaztelaniaz R2-D2 pertsonaiak, Ego Amerikan Arturito izena duela. R2-D2 itzuli dute Arturito. Hori zer da, robot txuria edo... Doratua, urre kolorekoa. Urre. Ez, txikia. Ez, urre kolorekoa da C3PO. Dala, Cipitrio. Cipitrio, oia. Bai, eski Arturito eta Cipitrio oso ona da. Da gauza esan guztietan, Latinoamerika ipatu duzula Arturito, Latinoamerikako entzule batek idatzi digu. Zer egean Michel Franco mexikarra esaten, nik neuk esan dut, Michel Franco esaten dutela beraiek. Bale, uste nuen esan martu dela, ez zela mexikarra. Ez bai, baina, kukola exotismo hori ez da Michel edo, baina beraiek Michel Franco esatu dutela. Claro, noski. Ez que barkatu, ez que aia izketan du Festival du Cannes. Horreka afrantzesatu baitu, ez da? Bueno, ostiralen izango da beraz ikusgai Obi-Wan Kenobiren Kenobi zena duen telesail berri hau, 6 atal, Disney Gain, beste proposamena Night Sky, Prime Videon joan den ostiraletik baduzue, eta 2 pelikula aretoetan ostiralen estrenatuko direnak Top Gun Maverick, Cannen ikarrarrizko arrakasta izatetik datorrena, eta kritika oso ona izaten ari dena, eta Sundown, Michel Franco berak zuzendu duena, eta haze pelikula kurioso eta berezia. Ikusteko moduko ziurrenik, baina eta itzez igual pake bila joan, zezakit pake asko transmititzen duen. Idoia da bilauzko duen. Eskerrik asko. Zuei. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aizu hemen ari zarete, asteburuan ikarrarezko beroa pasadu zuela, Idoia Cannen beroa pasadu, beroa dator, Euskal Herrian datozen egunetan, ez oraintxe baina asteburura begira, astebururako berriro bero kolpea dator, eta dagoeneko maiatza bukatzen ari da, eta hasi behar dugu pentsatzen udarako planetan, eta guke horierako bat ekarri nahi dizuegu, ze badakizue, Kayak Basque Countryko lagunen oso lagunak garela, oraindik Amaia eta Goiurik agujetak dauzkate, bidasoa ibaia geisten biak piraguan
izandako megafestartan, ez dut ikusi inor hainbeste barre egiten hainbeste denboran, 3 ordu pasaba zituzten bidaosa jaisten, 3 pasatu zituzten parrezka, eta... Egia. Eta tira. Egia da. Agujeta gehiago da zeu, farraitegatik, eberez piraguangatik. Egia da. Bai, sinisten dizuet, ikusin dizuen, baina akaso ikoena ere bada, Kayak Basque Countryko Aitor Goikoetxea telefonaren bestaldean dugu, Aitor, hori izaten da batzutan proposamena, ez da? Jendeak oso ondo pasatzea, eta tira, piraguan lehiatu ez baizik, eta gozatzea arratsaldeon da ongi etorri bigarren kafera, Aitor. Arratsaldeon. Bai, hori izaten da burua, Azken finean ekintza oso polita da, gizon toki zoragarri batean, eta normalean bai gazteak eta bai helduek oso ondo dute. Aizu, garaiak ere badatoz, ez da, zuentzako indartxu, dagoeneko badira asteak beroak ere izaten ari direla, eta naiz eta, bueno, kayakean, pirauetan, neguan ere ibil daitekeen, eta bestelako planak egin, pentsatzen du, susmoa daukat, hau dela ez, zuentzat denboraldi indartsuaren hasiera eta ari zaretela dagoeneko, pixkana buru belarri lanean. Hori da. Bai, hasiera ja pixkanaka, bai despedidaren batzukin, bai lagunatzean, ekintza ezberdinak egiten, eta bai, egiazan oso ondo sortzen ari da egiten dituen bero hauek, gauza ere jendearen mentalitatea pixkanaka animatzen hasi dela, durako ekintzak egitera. Ez da, nahiz eta kizun eguraldia egon, eta kizun temperaturak egon, ez da udako gerazatu den ikan udako hortan, baina ari gara gauzak egiten. Badazkazue, hainbat proposamen horrela jendeak azkar topa ditzan, kayakbascountry.com webgunean, tartean eskursiak egiten dituzue kayaka eta snorkela nahastuta. Egiten duze bidasoaren jaitsiera, hori bigarren kafekoek egin genuen, eta kontatu dizuegu ze parrakuotan genitun. Ikusten dituzue Iluna Barrak Hondarribiako hondartzatik abiatuta, edo ez dakit Hondarribiako hondartzatik onondik abiatzen zareten. Plan oso ezberdina dauzkazue, batzuk lasaiagoak, kontemplatiboagoak, beste batzuk akzio gehiago dutenak. Iaia edonorrentzako neurriko plana dauzkazue, Aitor. Hori da. Bueno, ni azken finean errekako mundutik anatorrez, eta beti kaiak sartzea. Horregatik bai egite ditu, eskentzak berdinak andoratzen ditugu, gauza edexena familia artean, edo lagun artean egiteko gauzak, bai bidazoako jaitzira adibidez, edo kaiak eta snorkelako aktivitateak, eta gero bai kesoko kaiakekin, bai egite ditugu irtera luzeagoak. Bai, onarri kondatzen daztegu piraba guztiak, eta hortikan, daztegu aktuko kalara juten gera, jaizkidatzean dagoen kala oso polito batera, baita juten gera Endaiako ingurura hor Dumarriak eta Loiako ondartzara, hori niretako da inguruko gauzarik politenetarikoa. Eta baita ere, egite ditugu, aurreko urtean hasi ginean, Ilunabarren bizterak egiten. Gauzabak hasi egiten, bueno, hor justo gure ondoan daude beste lagun batzuk, egititzea estanda padeleko aktivitateak, ala ez zerkartea, eta beraiekin batera, azkenean jende batzuk beti nahiago izatu dute kaiaka edo beste batzuk estanda padela, erabakin un batera ezintzea aktivitate hau, eta kizton zoragarria da, Azken fina juten gera muitu hartera, hor gozen izatea Pirinioak azten den tokira, eta hortikan ikusten dugu jaizkibeleko atzeko alde guzti hori, eguzkia sartzen, eta, increíble, jende asko guztu zaion. Aitor, bestelako ekintzak ere egiten dituzu, esaterako bidasoa ibaiaren garbiketa, eta baduzu horrelako konpromiso bat ere naturarekin, eta hor ere topatzen dituzue, auzolanean zuekin elkarlan hori egiteko moduko lagunak, pixka bat esango nuke uraren eta kirolaren inguruko kultura horretan, lurrarekin eta jasangarritasunarekin ere oso lotuta zaudetela, ez da? Bai, gainera, hau, ni enpresa honekin hasi ginen duela 3 urte, eta justo 3 urte, hasi ginen urte berdinean, bestero batzukin hitz egiten, zertonako zikin keria dagoen erreketan, eta itxasuan, eta gonbidatu ninduten ezagutzea Irungo 3 surfistak, hasi zira ere horrelako elkarte batekin, ezena rezikla bertzikatu. Eta hauek antolatu dituzte horrelako garbiketa egunak, juten dira eskoletara nola egiten umei erakuste kontzientziatzea, erakustea ze garantzitsua den gaur egun generatzen dugun zabor guztia zakorrentzitara botatzea eta ez errekara, ez itxasora,
Eta bai, beraiekin egin izan dugu horrelako irteerak, batipat Bidasoako ibaia garbitzeko, eta 18an bat antolatzen ari dira, oso potentea, eta, bueno, bakizute ez nahi behar ere, gonbidatuak zaudete hortara parte hartzera. Guk zuen gonbidapenak beti onartzen ditugu, Aitor. Batzutan denbora luzeago tantzegu, ze gogoan dute aurreko gonbidapena pandemia hasi berritan izan zela, oraindik bigarren kafeak lehenengo saiak zituenean, eta ia urte eta piku pasa genuen, baina orain honetan azkarroak izango gara, horri erantzuteko. Aizu... Eskusa ikusten duten. Bai, oraitzakia bagenon, orain ja gauzak serioago, ezta. Bai. Aizu, entzuten gaituzten entzako, zuekin harremanetan jartzeko modua, info@kayakbascountry.com, edota, zure telefonoa bera webean badaukazu, 6-8-9-8-600-8-3 Errexena, Kayak Basque Country Googleen jarri, eta hortxe sartzen zarete barrura. Ikastaroak ere badituzue, piraguismoaren inguruan, bai horrela oso modu lasailean, baina baita goi mailaraino ere asko ikasi nahi duenarentzako mailako jendea bazaudete hor. Entzulen artean norbaitek esango lojo, eta udaran ikastaro bat egin nahi dut. Horrelako gauzak ere badituzue, edo eskatu ezkero antolatzeko moduan izaten zarete? Bai, hasiera batean aurten antolatzen ditu klase partikularrak, bai, eta normalean udaran beste ekintza guztikin atope gabiltzanez, antolatzen irailean. Justo uda amaitu berehala, horrelako ekintza ikuste dugu fetxagona dela, bai, jendeak kanpora atera eta gero etxean antago, eta horrelako formazio espezifiko emateko, data honek ikuste ditugu irailean. Eta norbaitek duda baldin badauka, hoberena deitzea, eta segun zer behar daztean, antolatzen dugu funtzio bat edo beste bat. info@kayakbascountry.com emailean informazio guztia, euren webunean, kayakbascountry.comen, eta Aitor Goikoetxea eta bere talde guztiak, hartatuko zaituzte beti modu ezin hobean. Aitor, mila esker guretzat tartetxo hartzeagatik, eta esandakoa guk gonbidapen hoiei, oraingo honetan gonbidapen horri azkarrago erantzungo diogu, eta ikusiko dugu elkar, Laister. Oso ondo, eskerrik asko, eta ikusiko gara. Zaindu besarka bat. Aio. Berdin, agur. Eta arratsaleko 7:07 minutu pasatxo ditugun honetan, Laister 7:08 izango diren honetan, zuzenean garazuekin naiz irratian eta aurrera egin behar dugu gai zinez interesgarrietan murgiltzeko azken ia ordu bete honetan, zuekin konparitzeko asko daukago eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Counting days since my love up and got lost on me. Every breath that I've been taking since you left. Duela hilabete batzuk, Baskeko lagunak gonbidatu genituen, bereien lana gertutik ezagutzeko asmoarekin, eta Mikel Izurieta Galarraga izan genuen gurekin. Fast fashionari aurre egiteko alternatibak badaudela, erakusten digute beraien lanarekin, baina horrez gain ere informazioa ematen digute beraien sareetan. I've been told to get you off my mind, but I hope I never lose the bruises that you left behind. Hainbeste gauza kontatu zizkigun eta hainbeste geratu ziren esan gabe, gaurkoan berriro etorri dela guregana Mikel, gaur egungo modaren industriaren historiaren zati bat kontatzera. Kotoiaren goseteaz arituko zegu eta noski horren eraginak eta ondorioak zein izan ziren kontatuko dizkigu. Beraz, agurtu dezagun Mikel, arratsaldeon, eta ongi etorri berriro ere, bigarren kafera. Aupa, arratsaldeon.
Bueno, aurreko aldian gelditu zinen gauza kontatzeko gogoz eta gu entzuteko gogoz, beraz hartu genuen hitzordua, eta hitz egiten komentatu zenean kotoiaren gosetean inguruan hitz egin nahi zenuela, beraz konta eguzu pixka bat zer den kotoiaren gosetea. Vale, bueno, lehen enketa behin eskerrik asko, gombidatzearen, eta saiatuko naiz gaur kontan, sekulako txapa ez soltatzen. Bakit, askorentzat igual ez dela horren tema interesgarria, baina niri, moda jasangarriaren inguruan eta bar, informatzen ari nintzenean, sekulako impactua sortu zian, ez? Gertakari historiko honek. Eta, bantzian, konturatzera, ez? Gaur egun bizi ditugun egoera askok, badaukatela faktore historiko potente bat, ez? Gaur egun uste dugu mundua horrela dela, ez dakit, norbaitek erabaki duelako, baina ez, badaude arrazoi konkretu batzuk gaur egungo egoera esplikatzen dutenak. Eta niretzat kotoiaren gosetea horietako bat da. Beraz, ni hasi nintzen moda industriaren inguruan behatzen, batik bat New Orleansera egin nuen bidai baten ondoren. Ameriketan ikasi nuen, 4. urtean, eta bertan, Louisianan zehazki, sekulako plantazio pila zeuden, ez? Louisiana hegoaldean zeuden, Ameriketako hegoaldean, eta bertan esklabutzak sekulako indarra zuen bere garaian, ezta? Eta bertan, museo asko daude, esplikatzen dizuten nola zen historia, nola egiten zuten lan, eta modu batean beraien azalean jartzera, ez? Eta bertan, liburu bat zegoen, izena zuena Empire of Cotton, onak harri duana, eta, nirekin nire bidaietan beti lagundu izan didana, eta, nik uste dut 6-7 herrialdetan egon garela batera, irakurketa zaila izan da, baina entretenigarria. Eta, bertan, pixka bat, kotoiaren industriaren gorakada kontatzen du, ez? Aintzinarotik, baita Machu Picchuan ere kotoia landatzen zutela, eta, horren bilakaera. Baina bada, kotoiaren gosetea izeneko esperientzia hau, benetan mundua astindu zuena, ezta? Baina horretarako pixka bat atzera joango gara, eta 1871eko apirilera joango gara. Ameriketako gerra zibila, hasten da. Eta bertan, konfederatuak eta unionistak, ez dituzte idea egualak, eta esaten dute, gerra ziko dugu. Bai, más o menos, badaude zenbait arrazoi, orain sartuko ezgarrenak, baina, pixka bat esateko, esklabutza bultzatzen zuten konfederatuek, ez? Beraientzako garapen ekonomikorako bidea hori zen, eta unionistek aldiz industriaz sustatzen zuten, eta batik bat soldatapeko lana. Beraz, bazegoen hor intentsitate bat, ezta? Eta, kontuan hartu behar dugu, kotoiaren industriak nolako bilakaera zeukan garai hartan. Ez, datzu batzuk mahai gainera ateratzeko, bilatu egin barritut, informazio asko daukat hemen. Garai horietan, estimazioak diotenez, 75 pertsona batek kotoi industrian egiten zuen lana. Hau da, gutxi batzuk bazien. Bai. Eta batik bat, erresumo batuan, munduko kotoi makinariaren 2 zituen herrialdean, hau da, herrialde punteroenean, biztanleriaren 25% diruzarrerak kotoi industrian oinarritzen ziren. Hau da, 4 pertsonatik baten diruzarrerak. Eta eksportazioen 50% kotoiaria eta jantziak ziren. Eta aldiz, Ameriketako estatu batuetan, esportazioen 71% kotoia zen. Beraz, kotoiak sekulako indarra zuen gizarte hauetan. Eta historialari askoren ustetan, estabilitatea eta bakea bermatze zuen, urre zuria deitzen zitzaion produktu honek. Eta 1871 urtean, 70. urtean, gerra hori hasi ondoren, unionistak pixkanaka indartzen hasten dira, ezta? Eta konfederatuei, zailtasun batzuk jartzen dizkiete. Eta zailtasun horien artean, esportazioak ukatzen dizkiete. Eta honek esan nahi du, gerra zibilaren bezperan, Europako herrialde ugarik Ameriketatik ekartzen zuten kotoiaren dependientea zirela. Esportazioak moztean, sekulako sarraskiak sortu ziren. Datuetan zentratzeko berriz ere, erresumo datuak erabiltzen zuen kotoiaren 80%, Ameriketatik zetorren, Frantziako 80%, Alemaniako 60%, eta Rusiako 82%. Beraz, oso dependenteak ziren Ameriketako
Produkzioa. Hori da. Eta orduan, zer gertatu zen? Egun batetik bestera, moztu egin zituzten. Eta honek zekarri zuen, jendea lanik gabe gelditu zen, fabrika asko ixten hasi ziren, eta bar. Beraz, sekulako zagrazkia gertatzen hasi ziren, langileak esaten zutelako lana behar dut, jan egin behar dut, eta bar. Eta orduan gobernuak astoratzen hasi ziren pixkat. Ulertu behar dugu, Europa osoa afektatu zuen prozesu bat izan zela. Eta beraz, Europa mailako dimentsioak dituela. Orduan, zer gertatu zen momentu horretan? Erresuma Batuak koloniak zituen, Indian eta bar. Eta 1800 eta 20. urtetik jada bazekien. Usaitzen zuen zerbait, Ameriketako esklabutzan oinarritutako ekonomia bat agian ez da seguritatea bermatzeko erarik onena. Eta beraz hasi zen kolonietan prozesu antzekoak implantatzen saiatzen. Zer gertatu zen, 1860an ondik ez zituen garduta. Eta beraz segulako ondamendia izan zen berentzat. Baina esan zuen, honek ezin du horrela geratu, saiatu gara, baina gehiago saiatu behar dugu. Zer gertatzen da, hemen faktore sozialak sekulako indarra dauka, eta baita ere kapitalismoaren garapen historikoak. Saiatu ziren gehien bat Indian kokatzen, beraien ekoizpena, hau da, esklabutza sistema hori Indiara eramaten. Baina Indiako nekazariak sekulako konfrontazioak sortu dizkioten gobernu kolonialari, eta ez zuten erabat lortu hau implantatzea. Indiako nekazariak ez zuten nahi kotoiaren menpe bizi, zeren kotoiaren menpe bizitzeak esan nahi zuen beste lurralde bateko aldaketak eta batiz bat oso volatila zen produktu batengan dependintzea. Beraiek erabiltzen zuten ziren janariak, sendabelarrak eta lantzen zituzten beren lurretan eta beraz ez zuten beharrik kotoia lantzeko. Hauek historiarien arabera nahiago zuten aisialdia akumulazioa baino, ez da? Eta hor sartzen da, estatu kapitalisten boterea zenbait eraldaketa sozial aurrera eramateko, ez da? Eta orduan, koertzioaren, espropiazioen, lurrak kentzen zizkieten nekazariei, eta horrela lortu zuten kotoiaren nolabaiteko garapena sustatzea. Eta datuetan oinarritzen bagara, 1871an Erresuma Batuko importazioen 10% bakarrik zen Indiatik zetorrena. Aldiz, 2 urte geroago, 1873an 175 igo ziren. Wow. Bertaz, horretaz, ikusi dezakegu benetan gobernu batek zen nolako indarra daukan gizarteak nahi ez dituen gauza batzuk aurrera eramatera, ezta? Eta hori zen kotoiaren goseteak ekarri zuen eraldaketa soziala batik bat Indian. Vale, eta horrek nola esplikatzen du agian ez dut esan hasieran, baina hasieran esan nahi nuena da gaur egun guk lan handia egin dugula batiz bat Bangladeseko egoera komunikatzeko, ez? Eta bertan bizituzten egoera tamalgarrien plataforma izateko, ampliazio plataforma izateko. Eta beraz, Indian Erresuma Batuako gobernu kolonialak hau eragiketa hauek ezartzeak eragin direktoa izan zuen Indiako bertako gizartean eta ekoizpenean. Bangladesh Indiako parte zen, Pakistanen parte zen, Indian parte zen, ondoren Pakistan eta orain Bangladesh. Oso herrialde berria da, esango nuke, 1971an lortu zuen independentzia. Baina hor badaude zenbait aspektu historiko herrialdea definitzen dutenak eta bertako gizartearen teknika, garapena eta jakintzak sartzen dituena. Beraz, ez da kasualitatea, Bangladesh munduko 3. jantzi ekoizlea izatea, Txina eta Indiaren ondoren, batik bat horren herrialde txikia izanik. Eta gure ustez hau oso garrantzitsua da, saiatzen garenean jendeari esplikatzen ez, ez dela nola baiteko eraldaketa prozesua guk nahi dugunaren arabera sortzen. Uste du ez nezela oso ondo esplikatu, baina jendeak esaten du, hemen ekoitzi behar dugu. Euskal Herrian ekoitzi behar dugu, hori delako jasangarriena. Bai, baina prozesu historikoak ere kontuan hartu behar ditugu. Moda jasangarria ulertzen dugun momentuan,
modak historikoki erakarri dituen eraldaketak guztiak hartu behar ditugu kontuan. Hau da, Bangladesen orain gizartean 90% jantzien industrian egiten badu lan, beraz, onartu egin beharko dugu hori guk sortu dugula. Bueno, guk. Bai. Kapitalismoak sortu duela. Eta beraz, onartu behar dugu, gu sortzen ari garen aldaketa honetan, horrek ere toki bat eduki behar duela. Ez, beraien gizartean eta beraien garatzeko. Askotan ez dela inbeste bai jasangarritasuna hemen egitea da, baina bidezko merkataritza kontzeptua sartuko bagenu tartean, bertako baldintzak hobetzea eta hemendik lan egitea eurekin harremanetan ere badela, justu ez? Bai, erabat, utopikoa izango zen hemen bakarrik ekoiztea, zeren azkenean beraiek berriz ere kondenatzen hariko ginatezke. Orduan, ulertu behar duguna da, historiak ere asko erakusten digula, eta benetan eraldaketa sortu nahi dugunean, karakteristika historiko hauek kontuan hartu behar ditugula. Eta horregatik guk esaten dugu, Bangladesek historikoki asko sufritu duela, eta ez direla bereik nahiko lituzkeen baldintzak, eta beraz horri aurre egiten ari direla beraiek ere. Labur kontatzeko historiaren eta ze gauza komplexioa dauden hor tartean, hasi geanetik Ameriketako Gerra Zibiletik, ez nola simplifikatu, hain minutu gutxitan. Nik uzet, dela, adibidez nik kotoiaren gozetea, adibidez historiako klasetan, nik ez dut uste inoiz zentzun dudanik. Eta bada gaur egun naino iritsi zaigun gertakari bat edo fenomeno bat, eta ze garrantzi gutxi eman nahi diogun edo nahi dioten horrelako gaiei. Baina, nik uste ere gaur egun, zuk erantzungo dezu, gaur egun badaudela geroz eta bazuek bezala ez talde eragile marka dena delako gehiago ari direnak, pixka bat hau, errealitate hauek erakusten, zuen kasuan adibidez Bangladesekin egiten duzuena, erakusten, eta badaudela, alternatibak sortzen saiatzen ari diren pertsonak, ez? Geroz eta gehiago. Bai, zorionez bagara gehiago errealitatearen kontziente garenak, ez da? Ez da arraza, zeren guk adibidez, kotoiaren gozeteari buruz irakurri dugu, baina agian segurazki beste milaka gertakizun daude, guk ez dakizkigunak. Ez da baita ere, historia erabatera bezala eraldatu dutenak. Baina nik uste dut pixkanaka ari dela kontzientzia gehiago sortzen, bat moda industrian, guk behintzat ala ikusten dugu, baina baita ere, tamalez, guk kontziente izatea bakarrik ez dakar eraldaketa per se, baizik eta badaude hor, politikak eta enpresa handi batzu, jakin batzuen. Horia, eta azkenean guk onartu duguna da, Bask arropa marka jasangarriak ezin duela, erraitateak guztiz eraldatu, baizik eta guk saiatzen gara, gure inguruan espazio seguruak sortzen, ez? Batik bat, ez daudenak horren basakeria kapitalista horren menpe, ezta? Eta kasu askotan zaila da, oso zaila da. Baina, kontziente gara gauzak eraldatzeko, eraldaketa politikoa sortu behar direla, zeren Bangladesen oraindik ere hirugarren gehien ekoizten duen herrialdea izateak badauka bere zentzua, ezta? Enpresa askok hartzen dituzte beren produkzioak eta ara ematen dituzte. Zergatik, lan baldintza kaskarra daudelako, eta batik bat oso prozesu intensiboa delako lan indarrean. Ez hau da, jende asko behar da, adibidez, arropak josteko. Eta joste prozesu hori da kostu gehien zuena herrialde garatuetan. Zergatik, jendeak soldata handiago dituelako. Orduan badauka logika kapitalista bat, hauek beste herrialde batzuetara eramatea, eta lan indarrari askoz gutxiago ordaintzea, askoz. Esango du, leno esklabutza erabiltzen zen bezala, orain soldatapeko lana erabiltzen da, herrialde azpigaratuetan non pertsonen bizitzak ez duten ezer balio. Eta orduan, gu konstiente gara horri aurre egitea enpresa bezala zaila dela, ez? Saiatzen gara aldiketa guztia egiten, informatzen, guretzako informatzea klabea da, baina, badaude hor dinamika batzuk ezin dituguna garaitu. Bai. Eta gero ere askotan
individualki ere pentsatzen dugu, ez, zakiten, pajitak ez erabiltzeagatik ez dut mundu aldatuko. Bueno, ez egia da, ez aldatuko. Baina, bona, zukintzazu zuri oberen iruditzen zaizuna, eta egiten duzun guztia, ondo egongo da. Eta batez ere, egin zerbait. Egin zerbait, hori da. Egiten duzun horrek munduak asko ez du aldatuko, baina askok zertxo egiten bat dugu, akaso zerbait egingo dugu. Eta hobe egitea mundu aldatuko ez badu ere, ez da egite, pesimismoan eroritea ez ere egitea baino, ze horreko kerrago. Bai, ze gainera uste dugu batzuetan, edo dena egiten dugu, edo ez du balio, ez? Edo ez du, ez zetaragirik jango, eta ez dut larruzko poltsarik eramango, baina eske orduan ez dut plastikozko zen, eta ezin baldin baditut. Egun da bi gauza horiekin, ez dut bat beha ere egiten. Eta hori pena bada. Baina, bueno, basketik ere jarraitzen dezue horretan lanean, eta, bueno, zuek etzate gelditu. Ez guk ere izan ditugu, paralisi momentuak, azkenean informazio asko absorbitzen duzuna, esatezu, eske egiten dutuna ez du ezertako balio. Baina, bueno, onartzen duzu gero eta erramintak gehiago dituzula, informatzen zaren horri modu kritiko batean begiratzeko, konturatzen joaten zara, agian badaudela beste eraldaketa prozesu batzuk, edo askoz erainkorragoa ditenak, edo potentzial gehiago dutenak, eta, bueno, pixkanaka bazoaz, erraitateaz jabetzen, baina batzuetan irakurtzea segulako krisialdiak eragiten ditu. Aizu, Mikel Izurietak ona itzultzeko promesa egin zuenetik, iaia guk piraguismoko plana onartzeko denbora behar izan dugu, eta uste dut urrengo itzordua pixka lentxeago ingo dugula. Ze, jungaitezke adibidez, piragoa egitera, baskek aterako dituen produktu berriekin. Hori da. Ze, azkeneko aldian, etorri zenean, 213 kilometro ekimenaren inguruan itzen genuen, eta uste zehaz egin dezuela horrekin. Bai, 213 kilometro proiektua martxan jarri genuen, aurreko udan, eta aurrera eman genuen Euskal Herriko 10 herritan, Euskal Herriko kosta guztia zeharkatu genuen, furgoneta baten, zabor bilketak eginez. Eta ez genuen nahi hortan gelditu, ez? Osea, uste genuen beste erabilpen bat ematea litzatekeela eraginkorrena, moda jasangarria aurrera emateko, ezta? Beraz, bertan jaso nituen 300 piko kiloak erabili ditugu, ez 300 piko kiloak, azkenean birziklatu daiteken materiala ez da horren beste, baina bai erabili dugula hor jasotako zaborra baino jantziak egiteko. Egia da, ez dugula ez zela nahikoa ekoiztu ditu baino jantzi guztiak egiteko, baina bai parte handi bat bertako plastikoen egin dugu. Eta ekainak 8an aterako dira, Ocean Day da, itxasoaren eguna. Eta bertan eraki dugu, egun proposa dela baino jantziak kaleratzeko. Eta sartu webgunean, bask.eus, eta ekainak 8 eskuragarri izango dituzu. Ekainak 8 telefonoz badere Mikel Izurietarekin itzen dugu honen inguruan aritzeko. Mikel, mila esker eta ingo dugu itzordu berriren bat. Horia. Eta guk aurrera egin behar dugu, berritxar bat izan dugu, Aizea Beruete bertsolari Iruindarra hilda, hori da azken ordukoa, naiz.eus webunen informazio gehiago baduzue, eta arratsaldeko 6etan, Pellilekuna lankideak, eta 7etan, Eli Pagolak, ziurrenik ondo asko ezagutuko zuenak, informazio gehiago emango dizuete, baina 28 urterekin hilda, Aizea Beruete Lopetegi bertsolaria, eta hori da kontatu behar ezuguna, bere informazio gehiago izango duzue, guk aurrera egin behar du orain. Eta moda etikoaz hitz egiten jarraituko du gainera segituen. Keep calm and bigarren kafea. Nkanu tala yorojana ale mason segima. Jarabi tala yorojana ale mason segima. Nterini ngabe diza. Ni jarabi mba feganyalo nye nterini ngabe diza ne kanu
Bagarko saioaren azken txampan murgildu behar dugu eta giro afrikarra hauekin egingo dugu azken txamponen bidea. Bai, entzule, lasai, badakigu zai zaudete, xam-xam diru zorroa edo jam-jam diru zorroaren zozketa datorrela badakizuelako, baina pixka bat itxaron beharko duzu, ze guk lan hori egin aurretik, luma moda etikoaren ezaugarriak, ardatzak, nondik norakoak, jatorriak eta bestelakoak ere ezagutu behar ditugu. Eta baita zuetako norbaitena izango den diru zorro horren atzean. Dagoen esan nahi, horren inguruan galdetu dizuegu azken egunetan eta askok erantzun duzue. Batzuk ondo, beste batzuk ez. Ezen izaia bagaldera, baina tira. Hiru ardatzetan oinarritzen du Luma moda etikoak bere jarduna eta bertan kulturaniztasuna, jasangarritasuna eta bidezko merkataritzare agertzen zaizkigu. Baina esan genezake merkatuak akaso irentsi lezakeen moda etikoaren moda zaratago, moda etiko honek baduela sakontasunik, emoziorik eta benetazko sinesgarritasunik. Horrenik kontatzen dizuet, baina bere arduradun eta protagonistak uste dut hobeto kontatuko digula. Maider Gaztelumendi Faguaga, Arratsaldeon eta Dalal Akdian bigarren kafera. Berdin, jere jof. Badakigu baino gehiago, Lumaren Instagramen murgiltzen bazarete agertzen dira. Moda jasangarriaz eta moda etikoa zaratago, kulturan eta hainbat bestelako jakintzetan murgiltzeko aukerak eta tira, hortxe azken publikazio baten ikusi genuen, ongi etorri nola esaten den zein hizkuntzetan? Golofez. Golofez. Eta Wolofez du izena, gure entzuleak aipatu diegun bezala, aste guztian zehar hortxe lehian daramaten edo lehiatzen saiatzen ari diren xan-xan edo ahoskatu beharko litzake jam-jam? Ham-ham. Ham-ham, jota gordinez, ham-ham diru zorroa, horri ere izena Wolofez jarri diozue, eta gure zozketa hortan, Maiderrek bideratuta, autu hori, aukera hori ere egin dugu. Maider, ongitorri eman da, hasi barko dugu kontatzen, nondi datorren Luma proiektua, nondik sortzen den, zein motivazioetatik, ze ez da edonolako proiektua, eta ez da azkar martxan jartzeko, eta ez da azkar konsumitzeko ere proiektua, hau goxo lapikoan prestatzen eta suepelean mantendutako proiektua da, ez? Bai, Luma sortu zen, historia pertsonal batetik, txikitatik nik oso presente eukidet artisautza, nire aita artista bat izan da, eta bere ohiko lanaz gain, beti eskuekin lan izan du, hoien artean, larruanik, egurraren lanketa, etxeko altzarik, metala ere landu izan du, eta, ni txikitatik, aukera izan dut bere ondo egoteko, eta beak erakutsi zizkian lehenengo makramezko korapilloak. Eta hola zenitzen, lehenengo pultxerak iten, salgai jartzen, eta gero gaztetan ere, azoka desberdinetan parte hartzen. Ondoren gazteagoa nintzela, larrua zenitzen josten eskuz, nire kontutik. Eta gero momentu baten unibertsitatean hasi nintzen ikasten, hezkuntza berezian, irakaskuntzan. Eta urte horietan zehar nire aita gaixotu nintzen, ela gaixotasuna dauka gaur egun, eta bere lana utzi behar izan zuen, bere ohiko lana, eta hartu zuen afizio bezala txoriak haztea. Orduan bizi zen leku horretan, boladero moduko bat sortu zuen, eta txoriak hazten hasi zen. Eta, niri ez ziren inoiz gustatu txoriak aioletan ikustea, edo eukitzea. Baina, autua egin nuen ez, bere ondo egotekoa eta bere laguntzekoa, eta hola zinitzen astean 2-3 aldiz, bere laguntzen. Eta, prozesu hortan, niko ordurako unibertsitateko ikasketa bukatuta, egun baten
txoriakin lan eginela, galdetu zian, Maider, nun dago zure laguna Masamba? Nire lagun senegaldar bat, berak ordurako ezagutzen zuna, eta esan nion, Masamba Senegalea junda, ze bere ama hilintzen, eta bueno, familia bisitatzea, eta kontu batzuk konpondu behar zituen bertan, eta hola, behiratu zian begitera, eta esan zian, Maider, guazten. Eta, hola, berabakia momentu hortan bertan hartu genuen, gero, bueno, familik eta lagunak eta nola jongo zea, aitakin gurpildun aurki baten Senegalea, baina nik argi neukan. Eta hola, murgildu ginen lehenengo bidea, 2016an Senegalea aitarekin batera, eta antzegon Masamba lagunakin batera, eta, bueno, ordutik, 2016tik eta gaur egunen arte, joan etorri horretan ibili naiz, ez? Eta luma sortzen da pixka bat, 2019 bidaietik bueltan, ordurako Bogolan Oialak ezagututa eta bueno, joan etorri hortan ikasten ari nintzen gauza guztioekin, esperientzia guztioekin, momentu baten sortu zitzaidan beharra zerbait sortzekoa guzti horrekin, ez? Eta bueno, prozesu potente baten ondoren, hartu nuen erabakia luma proiektua sortzekoa. Orduan, luma, metafora bezala edo niretzat da nire aitaren txorioien kaiolako atea ireki izan banu bezala, ez? Eta hori, ez? Mugari gabeko egalaldi bat edo niri ere aukera eman diana nire muga horiek askatzekoa. Eta, proiektuan bitartez ere, nolabait landu nahi detena, edo... 2019a gauzak sortzeko urte xelebrea da, ze pandemia gainera etorri zen segituan. Tira, hemen zaude beraz, bizira ondu lumak garai zaiak iritsita ere. Baina zer da luma? Moda etikoa aipatu dugu. Moda etikoa egiten du Maiderrek luman, eta, dagoeneko ulertu ahal izan dugun bezala, emozio handiz, pasio handiz sortutako proiektua, eta atzean emozio pila eta pasio asko duena. Baina zer egiten du Maiderrek luman? Zer da luma? Luman sortzen ditugu osagarriak, Maliko Bogolan Fini Oialakin, eta pixka bat proiektuaren balioak edo moda etiko horren barruan dira jasangarritasuna, kulturaniztasuna eta bidezko merkataritza. Hiru bide horiek ere jorratuko ditugu, ze lehen aipatu dudan bezala, arrisko ere bada gaur egun moda etiko kontzeptuak, jasangarri kontzeptuak, merkatuaren indar horretan norbaitek merkatuak berak irentsi eta beste marketing ezaugarri bat bihurtzeko, eta horregatik batutan oso ondo komunikatu behar da, ez zer den moda etikoa, eta zuek egiten duzue, aipatu bezala, zuen Instagram kontua, baina askoz gehiago ere badaur informazio pila dago, eta hiru ardatz horiek oso ondo azaltzen dira, baina ondo baderitzuzu banan ere joango gara, ez, kulturaniztasunetik, agerikoa da, Afrikako hainbat lurraldeekin harreman oso estua duzuela, Oiali dagokin ez Malirekin, bestalde Senegalekin baduzuzuk bestelako lotura ere, baina hortik garatago lan egiten duzue. Nolako da kulturaniztasun hori mugan, luman? Lehenik eta behin moda etikoari dagokionez, ez, horrek ere badauka bere historia lumaren barruan, zenik oso argi eukinuen hasieratik luma izango zela proiektuaren izena, eta hasiera horretan Abiska proiektuaren irudi korporatiboari edo lantzen ari ginela, diseinatzaile grafikoak, gure lagunak esan zian, Maider, zer itzen zaizu proposatu zidan ez, azpizen bezala moda etikoarena jartzea. Bera pixka bat ikertu zuelako gaur egongo modaren inguruan eta nik hasiera baten, harridura ez, esaten nion, nik luma oso argi neukan, baina moda etikoarena, baina, gustatu zitzaidan ere bai ez, berak esaten zelako berak hola ikusten zuela ez, nik kontatutako balioen edo neukan ideia, proiektu garatzeko nituen ideien arabera, ondo zijoakiola azpizen hori. Eta pixka bat horrela egia da, prozesu honetan zehar, nire buruakin ere momentoten gatazka eukidetela, ez? Pixka bat gaur egun moda etikoa, moda jasangarria edo horren bueltan dagoen, mugimendu moda edo ez dakit. Orduan, hori ere prozesu bat izan da, eta gaur egun gustora esaten dut, ez? Luma moda etikoa dela, etikoa delako niretzako edo guretzako, ez? Etika azkenean zerbait zabala da,
eta bakoitza modun batean ulertzen du, baina bueno, gure moda etiko horren barruan, ez, balioak hoe dira, ez. Kulturaniztasunari begira, bueno, azkenean familia kulturan hitza gara, ez? Lumaren barruan, nire bikote senegaldarra da, ni euskalduna, eta, bueno, gure komunitatea ere kulturan hitza da, guztiz. Orduan, nahi edo ez, proiektuak ere bere gain hartzen du balio hori eta bizimodu hori ere. Eta hori da pixka bat proiektuarekin landu nahi deguna. Lumak moda egiten du, aipatu dugu, baina bada proiektu politiko bat, bada proiektu eraldatzaile bat, ez? Osotasun batean, gauzen nolabait eraldatzeko ere proiektu bat bada, eta lan horretan ere diharduzue. Bai, bueno, eske hasieratik nik, bueno, han bizitako, ez, edo joan etorri horretan bizi nituen bizipen guztietatik ez nolabait ateratako proiektua da. Orduan ez da niretzako behintzat ez da produktu huts bat, zerbait gehiago da, ez? Bizipenak dira, esperientzia dira, bizitzeko modu bat da. Bai. Ardatzetan saltu egingo dugu, jasangarritasunari gero helduko diogu, ze bidezko merkataritza ere hor dago, eta eraldatzailea diodanean ere hori badago, ez? Bueno, gaur Amaiak ekarri du kamiseta, uste kasualidadez. Bai. Baina fast fashion kills eta uste dut badagoela, ez? Bueno, kontzientzia falta bat ere gure arroparen inguruko, modaren inguruan, kontzientzia falta bat horre dauken impactuarekin, ez? Eta bidezko merkataritzak, bueno, hori eraldatu nahi du, eta zuzenean, oialoien sortzaileekin, harreman zuzena izan da, eta harreman bidezkoa izan da egiten duzuelan, eta hori bada, modu bat ez eraldatzeko. Bai, bueno, hori ere prozesu bat izan da, ez? Ez da hasieratik buruan nituen, ez, balio horiek edo horretara iritsi nahi nuela, baina, bueno, ez da momentuko zerbait izan. Egia da hasieratik nik argi izan nuela, ez, kasu honetan Bogolan Oialekin lan egin nahi baldin badet, nire helburua hori da, ez? Bogolan Oialoiek egiten dituzten pertsona edo artisauekin zuzeneko harreman hori izatea. Eta Bogolan Oialen kasuan eta hemengo hornitzaileen kasuan ere berdin. Larruaren hornitzaileekin edo, bueno, ditugun beste hornitzaileekin. Orduan, pixka bat, bidezko merkataritza horren arira hori da ideia, ez? Azkenen, material horiek egiten dituzten pertsona horiek nor diren ezagutzea lehendabizi, ez? Nola lan egiten duten ezagutzea, bereien kultura errespetatzea, nik zentzu horretan ulertzen da bidezko merkataritza, ez? Eta ez da erresa bidezko merkataritza. Ez da soilik zenbat ordaintzen duzun oialengatik, aratago doa, ez? Nire ustez bai, aratago doa, bai. Bai, eta bidezko merkataritzen barruan nik uste ere badagoela, nire kasuan adibidez ez, orain dela aste batzuk, behingoz lortu dut larru hornitzaile finko batzuk edo, finko batzuekin ja harremanetan jartzea, ze baina arte, bueno, izan duten bezala lortu ditu larru horiek, eta beraiekin harreman horretan, eta esaten nion, asko interesatzen zait zuen larrua ontzeko prozesu hori, eta, porque modu natural baten egiten dute, eta gustatuko litzaidake zuen prozesuaren inguruan gehiago jakitea, argazkiak baldin badituzue, bideoak, nik ere lumaren komunitate horri edo kontsumitzaile horiei ere erakusteko, ez? Nundi datorren luman erabiltzen dugun larru hori, edo Bogolan Oiala ere bai, Malik hornitzaileetatik, edo alik eta gardenena izan dadila, ez? Kontsumitzailearentzat erosten duen produktu hori, ez? Hori da, pixka bat nire ideia bidezko merkataritzaren inguruan. Bai. Eta beste ardatza jasangarritasuna dugu, eta hau ere aipatu behar dugu, ze jasangarritasuna, zuk Maider, akaso beste modu batzutara ere ulertuko duzu eta osatuko duzu, baina nire atentzio mantzidan, aipatu zenidanean ez duzuela egiten kolekzio bat edo urtaro, baizik eta arropak urtean zehar oso egora ezberdinetan erabiltzeko modukoak direla, eta horre uste dut badagoela lehen kolpea, akaso entzulearentzat, batzuk oso arrunt sentituko dute, baina nire atentzio mantzidan, egia da, ez dakit oso jasangarria den, 3 hilabetez behin arropa aldaketa oso bat egin behar izate gure bizitzetan, eta
eta merkatuak horta gara matza, ez? Eta hor ere baduzu alako erresistentzia bloke bat edo. Bai, bueno, jasangarritasunari begira, ni jasangarritasuna bi aldetatik ulertzen dut, ez? Alde batetik materialei dagokionez, ez? Alik eta material naturalena jasangarrienak izan daitezela ingurunearentzako, ez? Gure lurrarentzako eta bar, baina jasangarritasuna baita ere ulertuz sozialki, ez? Azkenen materialekin lanean gabiltza, energia, mila kontu produkzio horretan, eta materialei dagokionez inpaktu bat sortzen dugu ingurunean, baina sozialki ere beti dago inpaktu bat, ez? Orduan, jasangarritasuna bi alde horietan ulertzen dugu. Sozialki adibidez, aurretik aipatu detena, ez? Hornitzaileekin zeharreman mota sortzen ditugu, kontsumitzaileekin, elkarlana egiten dugun beste eragile batzukin, zen nahi dugu, nolako familia nahi dugu sortu, ez? Ez dadila bakarrik izan produktu huts bat, salerosketa bat, eta jazta, ez? Eta horrekin lotuta, gaur egungo modak eskaintzen diguna edo da, udako kolekzioa, udaberriko, udezkenekoa, negukoa, eta nik uste horre bultzatzen duen bakarra, dela etengabeko kontsumismo hori, ez? Eta erosi eta bota, eta galderarik egiteko aukerarik gabe, ez? Nondi datorra hau, zeinek egin du, zer da jazten detena, ez? Horregatik baita deskontu denboraldi handien aurka zaudete, ez da? Black Friday hauen aurka, edo Cyber Monday, edo denetarik existitzen da. Eta hori ere bada joera bat, azkeneko urteetan moda etikoa edo jasangarriagoa egiten duzuen dendatxoen ekimen bezala. Bai, azkenen, nik ulertzen dut ez, prezioak jartzerako momentuan adibidez, ez? Nik uste zuk benetan sorkuntza prozesu horri duen balio ematen balin badiozu, hornitza horiekin benetan zintzoki lan iten balin badezu, eta prezio horrek ere horren araberakoa izan behar duela. Orduan, gure buruarekin ere zintzoki portatuz, ez, prezioaren margena gure sortzaile txikion kasuan oso txikia da. Orduan, bai, deskontu kanpaina handi horien kontra nago, bai egia da, ateratzen ditu dela noiz behinka deskontu batzuk. Adibidez, lur bilduma bukaera horretan, sorkuntza batzu gelitu zitzaizkidan tailerrean, eta esan nuen, nahiago dut sorkuntza hauek ateratzea, ez, eta norbaitek aukera ukitzea, ez, eskuratzeko, edo inkluso gaur egingo dugun zozketa hau bezala, ez, bigarren kafean parte hartzegatik, gustatzen zait esperientzia hau, ez, gustura etorriko naiz bigarren kafera, orduan zergatik ez entzule hoiei, kartera bate oparitu, ez, hola ateratzen zaidalako, ez, orduan, diruaz gain beste kontu batzuk ere badaudelako kontuan hartzeko. Aipatu duzu lur edo lurra, orain zalantzan geratu naiz? Lur. Lur. Aipatuko dugu ondoren etortzeko dagoena, ze uste dute spoilerrik egin gabe kolekzio berriaren inguruan ere hitz egin ezakegula. Baina goazen hasierara, jolak kolekzio hortara, izen bereziak dituzte guztiek, izen bereziak zuk hori sortzerako orduan bizitako prozesuen arabera, gero hitz egingo dugu ere produktu bakoitzak duen izenaren inguruan, ze hor ere badaude esanaiak atzean, baina ez gaitezen jolaketik, zergatik abiatzen da luma jolak kolekzioarekin? Hasieran, Bogolan Oialekin izan genuen harremana izan zen, Senegaletik bidali zizkigulan, ere bikotea Maxen lehengusuak 4 bat oial, eta horren genituen osagarri txiki batzun, ez esar batzuk eta ikusteko, ez, funtzionatzen zuen, gustatzen zen oial hori hemen, eta ikusita baietz, 2020an, justo pandemia hasi baino 2020ko martxoan izan zen, nire lagun Maialenekin batera Senegalera jo nintzen, Casamansera, hegoaldera, eta bertako jolak lagunak, jolak da azkenean Senegaleko etnia bat esan dezagun, eta Wolofa baldin bada hizkuntza ofiziala Senegalen, Casamansen badago jolak hizkuntza ere bai, eta kultura bat horrekin batera. Eta, beraiek izan ziren lehenengo oialoiek, jolak bildumarako lehenengo oialoiek eskuratzen lagundu zigutenak, ez? Orduan, jolak bilduma izan zen hori, beraiei omenaldi moduko bat eginez, edo... Gero pandemia iritsi zen,
eta bigarren kolekzio horrek lurrarekin konexioan jarri zintuen, ez da gizarkin. Bai, bigarren bilduma izan zen lur, eta bai, pixkat izan zen prozesu arraro bat, ez, mundu guztiantzako nik uste, eta sortu zen, hori, hausnarketa horretatik, ez, zer gertatzen ari da lurrean, munduan, zer gertatu zaigu, zer gertatu da, pixkat hausnarketa horretatik, alde batetik, pandemia garaioetatik, eta aldi beren gure material printzipala den bogolan oialari ere errekonozimendu bat egiteko asmoz. Eta atzetik iristeko dagoena, lurren barruan kokatuta dago jam diruzorro hori, Laizter zazkatuko dugu, lasai, iritsiko da Laizter momentua, zarratxaleko siak ere urbildozkagu, baina nahi dut kontatzea, nahiko genuke kontatzea, zure lan berria nola datorren, ze girotik, eta oker espanaiz, egan izenarekin, ez da? Bai, hirugarren bilduma dator Laizter, hor gabiltza lanean, eta egan izan da, egan hasi dugulako bidaia, orain dela gutxi egin dugu bidaia Senegalera, eta ez da edonolako bidaia izan, ze nik 2016tik gaur egunera arte bidai hainbat egin ditu Senegalera, baina nire bikotearekin Maxekin lehenengo bidaia izan da Senegalera. Orduan, pixka bat bilduma honek, edo honekin landu nahi deguna, edo ikustera eman nahi deguna, hori da, ez, ikusgarri egitea, bai nire bikotearen kasuan, eta, beste pertsona askoren kasuan ere, kasu honetan Senegaletik Euskal Herrira etortzeko dituzten zailtasunak, eta behin hemen Euskal Herrian ere bere familiaren gana bueltatzeko dituzten zailtasun nabari horiek, ez? Hemen zure Instagram kontuan, edo Lumaren Instagram kontuan sartzen bagara topa ditzakegu feminismo antirrazista izango da, edo ez da izango, edo nire larrua zala musukatzeko itura daukat beltza naizelako eta gustatzen zaidalako, edo hemen Simon de Beauvoirren iruditzen zait lurra etzela bizigarria izango inor miretsi izan ez balu. Eta gauza gehiago agertzen dira, esaterako, hemen motxila bat sira izenekoa, edo beste totepak bat ikusi dugu lehenago beste izen batekin, hemen kine motxila, aurrerago tote boltso hori, pintu izenekoa, izen bakoitzaren atzean ere badago, historia txiki bat, eta badago jatorriarekin lotura bat, ez Maider? Bai, hori, bilduma bakoitzari ez, bere zentzua ematea gustatzen zaidan bezala, sorkuntza bakoitzari edo sortzen dugu modelo bakoitzari baita ere gustatzen zait zentzu bat ematea, ez, eta kasu honetan, eta orain arte behintzat, aukeratu ditudan izanak izan dira Senegaleko emakume desberdinenak, batzuk familiako emakumeak, eta beste batzuk, gustatzen zaizkigun izenak, edo ezagutu ditugun beste emakume batzun izenak. Adibidez, Bintu Tote Bag Poltsa horren izena da, Maxen Senegaleko amaren izena, eta Jadi adibidez da gure alaba edo bere alabaren izena, bai. Lehen aipatu duzu, ez dakit zein izan den hitza, baino ulertuko nuke, sarea edo luma osatzen duen bezero, konsumitzaile, pertsona implikatu hori, azkenean uste dut badela, ez, luma moda etikoa erostea, nolabait aipatzen ari garen proiektu honen gan implikazio bat izatea, eta hemen topatu du, mezu bat Instagramen diona, proiektua duzu buruan eta josiko duen norbait behar duzu. Luma bada beraz proiektu iriki bat, eta kanpotik elikatzeko inongo arazorik ez duena, eta neurri hortan, mezu horrek erakusten du, ez, entzuleari ere alaxea kontatuko diogu, norbaitek horrelako zerbait badu buruan, hau jostea beharko nuke, edo, zuekin harremanetan jarra itekela, ez dakit nola den harreman proposamen hau, Maider. Bai, hasieratik argi izan una hori zen, ez, luma sortu da muga gabeko bidaioietan, ez,
eta aurrerantzan ere hola nahi dut izatea, ez? Orduan, bueno, gaur egun Bogolan Oialarekin hasi gera lanean edo gabiltza lanean, baina bihar ez dakigu etorriko den, ez? Orduan, nire ideia hori da, ez? Pixkat eraldaketarako aukera hori ere ez izatea, eta etortzen den hori ere hartu eman horretan egotea proiektua, orduan, bai, aukera eman diogu komunitateare edo kontsumitzaileari, proiekturen bat buruan baldin badauka edo proposamenen bat baldin badauka elkarlanerako edo lumarekin nolabait okurritzen zaion elkarlan edo aukera posible baterako, gurekin harremanetan jarri dadila eta ikusiko dugu ea zer ateratzen den hortik. Ari gara entzuten, Sousou eta Maer Sissoko duoa, lehenago ere entzun dugu, Zuko eta Delo Endiukel zerin bamba, hemen entzun dugu Positive Bayfall, Malik Diau, entzun dugu lehenago ere, aipatzen ari garen Zuzu eta Maer Sissokoren beste kantu bat. Playlist hau osatuta, badakizu zer den plan zoragarria? Luma Modaetikoaren Instagramean sartzen zara, playlisto jartzen duzu zure entzungailuetan, playlist hau edo beste bat, baina ez da erreixa gehiegi kultura ezagutu gabe, Senegalgo edo Maliko musika ona topatzea, eta nik Maiderri eskatu nien, nizu Maider bialduzkiazu kantu batzuk, benetan zuretzat ere zentzua dutenak, ez gara joango ez dakit Senegalen zentzu handirik ez duen musika senegaldar bat jartzera, eta horrelako playlist bat belarritan duzula Instagram kontuan murgiltzea. Hainbeste mezu, argazki, hausnarketarako aipu, irrifar, eta guztian oski oso estetika zaindu eta ederrarekin. Hau, leheno izan duan bezala Instagram kontu bat baino, artelan txiki bat ere bada, eta artelan hola filosofiko bat. Iaia erakusketa baterako maten du. Inoiz planteatu duzu? Ez, egia esan ere. Eskertzen dizut. Haizu, alako aipu batzuk eta horrazkezuen irudiekin eta iruditen zait, hor bota dugu, inoiz egiten baduzu lehenengo entrevista bigarren kafean, bale? Aizue, borain arratsaleko 6 gertu ditugu eta esan da bezala gure entzuleak oso gustorariko dira Maiderren azalpenak eta lumaren inguruko xetasunak ezagutzen, baina diruzorro hori, ham hori ere zozkatu behar dugu, guk kutsatxo utzi diogu hor Maiderri, Instagram bitartez gure zozketan parte hartu duzuen guztion izena jarri dugu bertan. Esango dugu erantzuna? Galderaren erantzuna? Maiderrek esan dezala ez. Bai. Zer esan nahi du ham kontzeptuak? Ham, Wolofez, esan nahi du jakinduria. Ham ulertu daiteke bi modutara, igual senegaldar batek esango dite, ez da bakarri jakinduria. Adibidez, musa, amna ham, esan nahi du musak badaki zer dioen, ez? Jakinduri horretan. Baina adibidez, man, jamna, musa. Nik musa ezagutzen dut. Baina, ham horrela orokorki hartuta, esan nahi du jakinduria. Jakinduria, baina ezagutzarekin, jakitearekin, hainbat gauzekin horrela lotuta. Bai. Eta ez dirua, askok dirua, bozkatu duzu, ez guk 3 aukera jarri genituen, askatasuna, jakinduria eta dirua. Eta, nola diru zorra zen, dirua eman diozu askok, eta gure trampatxoan erori zarete. Dirua... Etzen... Maider aurrera, atera zorrotik papertxo bat, askotan hor jarri ditugun izenak abildua Instagram kontuaren izena dira, batzuen izenak baiezatu behar izan dugu but bat etzinetela, ze izena jartzen dizkio zuen kontuei, erresagoak ere badaude, baina baiezatu dugu denak arraruak izan da ere ezurraragizko pertsonen Instagramak zirela, beraz aurrera, hartu papertxoa, atera eta... Ega ba. Odei egia. Odei egia. Ezagutzen duzu odei egia? Igual egiako odei izango da, posible da. Zu egian bizizara? Bai. Izan liteke. Odei egia. Odei egiarekin harremanetan jarriko gara, eta bilatuko dugu diru zorro hori ari helarazteko biderik errexena eta jasangarriena ere bai. Beraz, ez dugu esango nola. Odei, esango dizugu, nola helduko den zure eskutara ham diru zorro hori. Bea ere sortzaia da. Sortzaia da. Elaze polita. Odeietan.
Eskuz egindako sorkuntza. Ze polita. Baina daude, igual kate bat hasi behar dugu hemendik, Baina. eta bigarren kafera buelta egin behar duzu, eta zure sorkuntzaren bat gure entzulekin elkarbanatuko dugu, eta, bueno, hori dena lotuko dugu, baina orain bai, arratsaleko 6ak oso gertu ditugu. Maider, benetan, mila esker gure horbiltzeagatik, benetan mila esker jam diruzorro zoragarri eta maitasunez beteriko hori gure entzulekin elkarbanatzeagatik, eta izango dugu elkarren berri. Akaso erakusketa hori montatzen duzenean? Mila esker zuei, benetan. Izan ondo. Amaia Resendegiruz, datorren astelenera arte. Bai, jo. Txintxo portatu. Ni beti. Goiurez izarandia, bihar arte. Bihar arte. Eta zuek entzulere txintxo portatu, Arratsaleko 4etan hemen izango gara, naiz irratien bigarren kafean plazer baduzue. Ondo, baina bestela, askotan esan dizuegun bezala, gu hemen txegongo gara. Beraz, gurekin bazarete, hobeto. Keep calm and bigarren kafea.